Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafearen laborategira. Gaur Inigok berriro ere kale egin digu. Gauza garrantzitsuak egiten ari da inorezadiak ezkatu. Edo agian gure entzulek esatetuten bezala, dantza klaseetan dago. Nork daki? Baina lasai, sekulako saioa egingo duguta. Gainera gaur Iñaki Lasa etorri da hirukotea osatzeko. Iñaki, gauza bat aitortu behar dizugu. Nik ere ez dut kaferik hartzen, beraz gaur kafe makina oso osorik zuretzat. Bale, baina bi egun jarraian bigarren kafean. Bigarren kafea hartzen. Kafeina daten jarraitzen badet, bikoitza ikusten hasiko naiz. Eta saio berezioni hasiera emateko, Olatz Salvadorren ahotsa baino hoberik ez dago. Beti biltzen gara hau aldiskoko abestia jartzeko aitzakiaren bila, baina gaur martxoak 18 izan da ezin aproposagoa iruditu zaigu. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez... Eta abestia entzuten ari ginela, jolas bat otu zaigu. Zenbat abestik aipatzen dute data zehatz bat. Oian ikusi zu ezta? Bai, ja, kontuatu naiz berehala. Osteguna da, baina Iñakik berarekin dakar musikaren kutsua. Mutin honek badaki zerbait, Baina bai, jolas polita da. Claro. Bai, eta ni ziur nago jolas aipatu bezain pronto, 3 abesti berdin etorri zaigula gogora. Zein? Dagoeneko datau pasada, baina, Urtarriak 13 ostirala, urteak ikusi ez zaitu dala. Ken Zazpiren gutuna, nola ez? Urteak ikusi ez zaitu dala. Aspaldi hontan aztizuti. Baina ze onda bestezun ez da biana? Izugarria izan da. Jarri nau. Betagarri taldeak ere horrelakoak egiteko ohitura zuen, duela gutxi aipatu eta entzun genuen Gasteizko martxoak 3ko gertakariei eskainitako abesti badutela. Baina badute beste bate bai, 11 iturikoa, 11 gara diskokoa. Denok ezagutzen dugun 2001ko iraiak 11ko atentatuari buruzkoa da. Eta bi data aipatzen ditu. 2001ko iraiak 10, non nintzen orduan, eta iraiak 12. Pizzi zaurituak bihotza biztan barkatu. Beraiak esaten duten bezala 11 iraia eta 1000 Bagdad daudelako. 2001ko iraiak 10, non nintzen orduan, ez alduko oroitzen gaborretako. Sargoria, iraiak 12 pizti zaurituak, bihotza biztan, zuzenean mina edo nondolua, piztu telebista. New Yorkeko gertakari hori aipatuta, nik Amerikako estatu batuetara joko dut. Gillian Welch abeslari estatu batuarrak badirudi zerbait daukala egunekin. Time the Revelator diskoan April the 14th Part 1, aprilak 14 lehenengo atala, eta Ruination Day Part 2, ondamendi eguna bigarren atala deituriko abestiak dauzka. Apirilaren 14 historikoki egun garrantzitsua da. Errepublikaren eguna izateaz gain. Hori da. 1875ko egun hartan Abraham Lincoln hil zuten. 1912ko egun hartan Titanic itsasontziak izozmendia jo zuen eta ordu batzuetara ondoratu zen hurrengo egunean. Eta 1935ean Black Sunday deiturikoa gertatu zen. Amerikako estatu batuetako historiako ekaitzik bortitzena. Gillian Welchek dio, 3 koinzidentzia hori eta ezohartu zenean, mamu bat ikusi izan balu bezala sentitu zala. Eta abesti bat egitea erabaki zuen, Zorigaiztoko egun hori omentzeko. Baina abestia luzegia egin zuen, estilo asko nahastuta, eta azkenean bitan banatzea erabaki zuen. Eta hona hemen, April the 14th, Part 1. Closed it down with its sails and rags.
Temptations taldearen Papa Was a Rolling Stone kantuarekin zerbait berezia gertatzen da. Abestia Norman Whitfield eta Barrett Strongek idatzi zuten 1971 lehenengo Disputed Truth taldeak abestu zuen, baina gerora bertso luzeago egin zuten The Temptation taldearentzat. Eta bestea honela hasten da. Iraiaren 3 zen, betirako gogoratuko dudan eguna bai. Betirako, egun hartan hil baitzen nire aita. Dennis Edwards The Temptation taldeko abeslariak oso ondo defendatzen zuen abesti hau, baina beti haserretzen zen kantu aurretik. Izan ere, bere aita ere iraiaren 3 hiltzen. Ziur gogorra zela letra hoiek abestea. Data hori hain garrantzitsua izan da berarentzat. Seguro. It was the 3rd of September. That day I'll always remember. Yes, I will. 'Cause that was the day that my daddy died. I never got a chance to see him. Never heard nothing but bad things about him. Eta U2 edo U2 taldeak goizean aprilaren 4ean aipatzen du Pride abestian. Martin Luther Kingen heriotzari egiten dio referentzia egun hartan erail zutena, baina etzen konturatu Martin Luther King arratsaldeko 6etan hil zutela, eta ez goizean edo early morningean. Bonok akatsa onartzen du eta horregatik kontzertuetan letra aldatu egiten du early evening esateko, hau da, arratsaldean. Akatsa eta guzti historiako abesti onenetzako bat bezala konsideratuta dago eta Rolling Stone aldizkariak historiako 500 abesti onenen zerrenda sartu zuen. Ba, entzun dezagun. April 4, shut rings out in the Memphis sky. Free lies, they took your life, they could not take your pride. Babost urte lehenago, Millie Jacksonek If Loving You is Wrong, I Don't Want to Be Right abestia kaleratu zuen. Rap moduko bat sartu zuen abestiaren erdian. Bertan kontatzen du maitale bat duela, eta maitale hori ezkondutako gizon bat dela. Baina, bueno, Bai. Millie. Bai, eta gero esaten du, maitaleak, emazte eta seme-alabeekin igaro berdituela gabonak, eta Millie gaixoa bakarri atzen dela. Baina jota batean bere gana itzultzen dela. Jota bat Januari 1 da, urtarriak bat. Good stuff to tell a nigga when you're by yourself. So the minute my man came in the dojo one, I started laying it on him. I said, ooh, baby. Ooh, baby. Ooh, baby. Abenduak 24 eta 25, abenduak 31 eta urtarriak bat, aipatzen dituzten abesti asko daude. Edo Amerikako estatu batuetako musikari begira, uztailaren 4ari eginiko 11 abesti daude. Baina guk, hemengo festa bat aukeratu dugu urrengo abestirako. Donostia eguna, urtarriak 20. Gero, esango dute, Iñaki, gu tolosarrakean, eta oso saio tolosarrakeala, eta Inigo tani hain arro gaudela tolosarrak izateaz, baina bida oiana, Hombre, oiana bere aieltzen dio, eta... Claro, bakoitza bereari ez da, noski. bai, egia da, bai, La Oreja de Van Gogh eta urtarrilaren 20 nahiko donostiarra da, bai, aitortu behar. Que vi tu mirada buscando mi cara. La madrugada del 20 de enero saliendo del tren. Me pregunté qué sería sin ti el resto de mi vida. Y desde entonces te quiero, te adoro y te vuelvo a querer. Cogí un tren que no... Donostiko abeslari batetik bestera. Olat Salvador donostiarraren ahotsarik eman digu aitzakia ontara jolasteko. Eta berarekin itzuliko gara gaurko egunera, martxoaren 18ra. Zer dugu gaurko? Atzo teknologia azketan aritu ginen, eta gaur ere ari tiraka jarraituko dugu, eta Unai Elordi ingenieria laizter etorriko da gurera, eta deepfake-i buruz hitz egingo dugu. Eta ni beti bezala agenda prestatu dizuet. Ea ze plan aukeratzen duzuen astebururako eta gonbidatu bat ekarri dut. Aitziber Garmendia lan dabil, baina tartxetxo bat lapurtuko dio. Eta Marial Romero Laspiur dator, Emakumen hilabetea da, eta udaberriaren hasiera uztartuko du gure Mariak. Eta sekretu bat daukat kontatzeko. Jakin nahi dezue? Bai. Bale, baina, jo, Bai, ez. Agian,
kolekzio berriaren aurrera pentso bat egingo digu. Super fuertea da, Bai, super guai. Vale, ya está. Eta postal lehiaketa hori ere aipatu beharko da, ezta? Ah, bai, ai ama. Badakizu zer gertatu zen astelenean? Ez, kontatuko diazu gero? Kontatuko dizuet, baina guain hasi behar dugu. Gaitezen. Martxoak 18 ditu gaur, eta osteguna da. Zuekin, bigarren egunez jarraian, Iñaki Lasa Etura. Atxaleon! Ostegunero bezala, Oiana Maritorena Gembe. Txaldeon! Eta gure kristalaren beste aldean, Maria Romero Laspiur eta bere sekretutxoak. Hementxe dago. Kaixo. Ikusten zaitugu? Ez? Bai, orain bai. Eta hizketan ari zaizuena hau. Inigo Asensio Lurbe. Epa. Goiuri ezeiz arandian hauzue eta ongi etorri bigarren kafearen laborategira. Curiosity running wild, cruising and playing the radio, with no particular place to go. Prestatu iruzen maitu duta, Bueno. So I told her softly and sincere, and she leaned and whispered in my ear. Iñaki hasiko zea. Vale, baina eske, astian behin itea erresa da, baina bieun segido itea, ja. Bueno, Iñigo eta nik egunero egiten dugu, Ja, baina Iñigo da eta goiuri da. Oixez. Baina, Vale. badakat maite dut, lasai. Zan nik maite dut lagun batekin izketan aste zanean, eta Jesukriston planak atatzean, eta plan xelebrek edo zer, edo bombera da bat, baina lagun hona da, plan bateako puntatzen balima da segituan. Eta plan hori izan daiteke telebistako lehiak eta batera jutea? Izan daiteke. So we both decided to take a stroll. Can you imagine the way I felt? I couldn't unfasten a safety belt. Ba, nik esangot nere maite duta. Osondo. Bueno, hau ez dezu jakingo, baina guk gure eskolan bagenuen irrati bat, goiko irratia, deitzen zana. Eta behin esan ziguten nahi dunak, etor dadila estudio txiki honta eta adibidez ostirara arratsaldetan, saiotxo bat egin, zuek lagun artean, nahi dezuena, eta nita nire lagunak nahiko xelebre ginen. Eta esan genuen, aizu eta ite badeu, behintzat probatzeko, eta hau eskolan, Eta, hasi ginen bat iten, ostiralero, flashback izena zuen, eta saioaren sintonia abesti hau zen. Eta abesti hau da No Particular Place to Go, Chuck Berryrena, eta gaurko egunez hiltzen Chuck Berry, baina nola sarreran jolasean, hasi gehan, ez ditugu efemerideak aipatu. Efemeride bat behintzat aipatzearen, gaurko egunez hiltzen Chuck Berry, eta nik asko maite dut abesti hau. Eta nik hitz egitaz bukatzarekin batera bukatu du behak. Behar abestia, ze ondo. Baina hau ere Chuck Berry da, eta...
Oian atzeri gratuko, Ez da. Ba, begira, ez dakit, nekin oso ondo zer esan, baina, bueno, maite dut, eta aste honetan gertatu zaidan zerbait, nik dantzako klasia jasotzen ditut irakasle ezberdinen gandik, eta Donostin badagoela proiektu bat, 3 hilero koreografo ezberdin batekin lan egiten duguna. Eta iaz, pandemia garaian justo Martxel Rodriguezekin ari ginen, hemen gonbidatu izan genuena, eta ni berarekin pila bat ikasi nuen eta pila bat disfrutatu nuen bere saioekin. Eta astelenean izan dut aukera bere azken lana oholtzan ikustekoa eta gozatu nun izugarri. Eta maite dut, ez dakit, zure irakasle izan den norbait ere ikusten duzunean bere amets bat edo bere proiektu bat gauzatzen, eta ez dakit, zu ere sentitzen zea pixkat horren parte, ikuskizunaren parte ez jakina, baina bueno, zuk ere jaso duzula beraren gandik, ikasi duzula beraren gandik, eta kaso zuk ikasi dituzun gauza horiek beregan identifikatzen dituzu hor dantzatzen ari denean, eta ez dakit asko disfrutatu nuen bera ikusten, eta gogoratzen ze gozada izan zen berarekin klaseak jasotzia. Eta maite ditu momentu horiek, eta asko gustatzen zait bere lana. Ai, ze polita. Beti esaten du, ez dula prestatu maite duta, eta urduri jartzen dela, eta gero horrelako agotatzen ditu. Lagun baten etortzen baldin badaia maite duta prestatuta. Bai, bueno. Orduan ez duk ez zer esango. Pum, estanda egingo du bigarren kafeak. Baina Maria Romero Laspiur, ja prest dagoenez, berari ere galdetu beharko diogu bere maite duta. Maria? Venga. A ber, bai, nire bai ontsen egon nahi pentsatzen. Vale. Osa, gaur supertxarto, ez du pentsa lehen. Baina, bueno. Eta orain atako zaio polipolita. Seguro. Bueno. Bai, justo antxingo geratu nahi, aurreko egunean egon nintzala etxian, ondala espaldi nintzala juten etxera, azkenean herriko konfinamendotan, bai, jabete piko etxean egon gabe, eta hasi nintzen ordenatzen txikitako, kuadernuak eta karpetak eta bar. Eta topatu nitzuan pila bat kuaderno, bertan nitzuala revistatako rekorte desberdinak, modeloen soinakoekin, eta, marrazki desberdinakin kolasak egiteko moduan. Eta gogoratu nintzen, jolin, txikitatik eukidotela ez, interes hori, ez dakit, kolasak egiteko, artean fijamendu hori, modaren itxik ez dakit fijamendu hori, eta zian aspaldikoak, igual 10 urte nitxuen, eta pasada bat. Eta ez dakit, gauza politxa dira ez, topatzia lehengo gauzak eta konturatzia ondiokan, gauza berian zauzaila ez? Ez dakit, politxa irutzen jata. Oso polita da. Oso polita da. Por cierto, zer? Nun daude kolaxak? Hemen daude. Ani bila ditugu? Bai, baina gauza bat basa zaigu. Oso txarto. Hasi gea postalen lehiaketarekin, gero aipatuko duguna, eta hasi dira postalak eta iristen, eta marrazkiak, eta akuarelak, eta gutunak, eta dena pilatu zaigu, eta pentsatu behar dugu, oso ondo nola antolatu hemen atzeko pareta hontan dena nola jarri, baina kolaxak hor daude, hor daude. Bueno, hemen beste pareta. Egia da, oso ondo Maria. Egia da, horrere badago. Erakusketa toki asko dago hemen. Horrere badago. Pentsatzen dugun bitartean, zuek itxaron. Naiz irratian, bigarren kafea. Abesti dago, Maria Romero Laspior? Vals Vienes. Pequeño Vals Vienes. Bai. Silvia Pérez Cruz. Eta Mariak aukeratu du, eta Mariarekin hasiko gara. Bai, maite dudu, bai. Maite duzu, bai. Bale, orduan pixkat entzungo dugu. Toma este vals con la boca cerrada. En Viena hay 4 espejos. Aipatu dugu sarreran, martxoa emakumearen hilabetea dela, eta udaberria ere hasiko dela. Eta Mariak bi gauza horiek hartu ditu, eta gaurko zertxo bait prestatu digu. Bai, gaurko gaia da, da pixkate emakumeak eta natura eta udaberria ez, batzen dituan, artista ezberdinak eta inspiratzen destaten emakume artistak, egin bat. Eta, ongoia betian ateratzen da kolekzio berria, bai, oso, zer ikusia dakana, bai, udaberriarekin eta emakumeekin, ez dakize beti oso femeninua dian ere diseinuak, eta
diseinu hauetan, azkenengo diseinuetan, kolekzioa ditzen da Marlis, eta beba irabilidot, kolore, igual, ez dut erabiltzen, estitxutan, erabiltzen normalian kolore desberdinak, adibidez, violeta koloria, eta violeta, bai da pixkate representatiboa emakumearen kolorea moduan. Egia da, niri izatala gustatzen hainbeste, identifikatzea zerbait, olan haingarbi goza batekin, baina, simbolikoki bebai nahiko emakumearen kolorea da, eta udaberriaren kolorea bebai, ze, gure mendietako, tokietan, topatu ditzugun lorak, normalian ontzen udaberrian horiak, violetak, txuriak, berdeak, asko ikusten dira tonalidade horiek, ez? Eta, pixkat hori izan da, niretako inspirazioa kolekzio berriantzako. Hartu ezakezu eta erakutsi pixkat kamerara? Eta karri ditut primizian, bigarren kafera, hortxe. Promozioa itxak. Ze sorte daukagun, hemen aurrera pentsoa ikusten, bueno. Bai, ez jata gustatzen hainbeste, niretaz hainbeste hitz egitea, baina, gaur, justu igandian ateratzen ditut, eta esan dut, venga, ekarri mea ditut, erakutzen mea dira, eta holan bebai jendia jarraitzen baldin badigu Facebooketik, edo Twitchetik, ikusi alditzu zuzenean. Ointxe Maria Nixixek esan du, ze politiak, ikusi ditu. Eta hori, pixkat, egia da neri beti inspiratzen dezatela, bai naturak, eta bai artistek, eta bai pinturak, eta bai, beste emakume sortzaiek. Eta egia da, martxoa denez emakumearen jabetea, gustauko jatala bebai, aipatzia artista desberdinak, historiaren zehar, zelan evoluzionatu dago bebai arteak emakumean eskuetatik ganez, 20. mendera arte ondiokan ez diala izan emakumeak artista moduan kontsideratua gutxi gora bera, egon dira, adibidez, sofonisma Angizola eta holan, lehenuo, 17. mendean ja, artista moduan ulertzen zianak, adibidez, sofonismak inzeban lan kortean, erregeen kortean, Espainiako kortean, baina ez zan emon 20. mendera arte Berte Morisot eta Marikasatekin artista moduan ulertu ziazen bi emakumei, ez? Ezan eman garrantzia artista moduan emakumei, baizik eta artelanak edo artisaulanak egiten zituztela bakarrik esaten zan, ez? Egia esan, garai hortan burgesian eta beti denek zekatela edukazio edo formakuntza artistiko bat, bai musikalki eta bai, joskuntzan eta pinturan, baina ez diren artista moduan ulertzen. Eta bai, 20. mendean, hasi ziren poliki-poliki emakumeak agertzen, impresionismo atletik, hori Berte eta Mari Casat izan zian, eta gero, estatu batuetan agertu zen artista bat, eta niri asko gustatzen jatana, dala Georgia O'Keeffe. Egia da, jende asko ez dauela ezautzen. Nik, txikitatik jarraitzen duten artista bada, beran lanak iruditzen jatazelako oso bereziak, oso sensibleak eta sensibilidade ezberdina edo berezi badakatela. Lorak dia beraien pinturen protagonistak. Eta bera da, niretako bebai lorak eta naturaren formak oso representatiboa diela. Eta hori, oso koloretsua da beran lana, berak lehenengo aliz, hartu zeban elementu bat dala natura, baina tratatu zuen beste era batera desberdina zana, ez garai hortako, ez? 20. mende hasieran, oraindikan, korrenteak Parisen eta, zebizen korrente artistikoak desberdina ziren, berak egin zuen artea ikusita, ez? Gero, bera bebai estatu batuetan zegoen, eta orduan, pixkate desberdintasuna zegoen txarko alde batetik eta bestera, ez? Baina egia da, estatu batuetan, 20. mendearen hasieran hasi zela artea reflotatzen eta artista asko sortu zirela, espresionismo abstraktoa estatu batuetan sortu zen, eta bera nik uste dut izan da zela, arte honen, korrente honen, lehenetarikoa. Berak ez eman itzen espresionismo abstraktoa, baina aurrera pauso bat. Da ez? Espresionismo abstraktoaren aurrera pauso bat. Ze berak hartzen ditu loreak oso lehenengo planoan, eta
eta sortzen ditu kolorezko plano desberdinak. Eta bai, beran gizona bai izan artista, fotografoa zan, izena. Bakizuz esatezun Giorgio O'Keeffek, beha bizizan Santa Fen, eta zeukan etxe parean mendi bat. Eta beti margotzezun mendioi. Beti marrazen aitzezan, eta mendioi, eta bain eta berriz, eta bain eta berriz, eta bain eta berriz. Eta bain izantzun, gero eske, nerea da mendioi. Eta nola zurea dela, bai, nahi jainkoak esan dit. Ez dakizen bat aldiz, marraze balin baet, netzako dala mendi hau. Eta orduan, hemen nabil egunero mendia marrazten. Begira. Bai, egia da, Giorgio O'Keeffek dakala esan batzuk niretako oso politxak direlak, egon nahi irratian partekatzeko berreskuratzen, eta bat da, iridietako jendea beti dabil hain presaka, ez duela lorarik ikusteko denborarik. Nik hauei begiratzen diet, esaten diet, hemen dituzue, nahi ala ez, hemen dituzue lorak. Ez? Osa, azkenean hori, egia da beti presaka gabizela eta esgarela konturatzen gure inguruan ditugun gauza politetaz. Egia da. Eta askotan behar dugun norbaitek ipintzia aurrian, esateko, amen dauz, ez? Egia da. Hori pasa zaigu asko itxialdiarekin. Nola ezin izan garen jun ondoko herrietara, jende asko, eta nire hor sartzen naiz, barne, deskurritu ditut nire herriko txoko batzuk lehen nitunak ezagutzen. Eta lehen agian, arratsalde bat libre baneukan, edo igual jongo nitzake beste herri batea, eta nola ezin izan dudan, deskurritu ditut hemen, eta parean euskan. Eta gaina herri guztietan dezkagulako toki polit eta magikoak eta... Tolosan bezen beste ez, baino... Upa! Baino, bai, lego guztietan daude toki politak eta txoko politak, bai. Eta pasio desberdinak ez ditxigunak egunero itzen, eta, ez? Bai, baina, bueno, kosta dutzen jaku, prisaka gabizenean eta inbeste gauzetara gabizenean, kostatza jaku gilditzia eta ikustia zer dagoan. Eta egia da, itxialdia, bai, bera momentuan, aurrekortian, izan zan pixkat gogorra, baina alde batez bai eman zigun denbora, bakoitzari gure geratzeko eta gure barnera behiratzeko, eta pixkat esplorazio desberdinat egiteko, ez? Eta ohitura zaharrak berreskuratzeko, orduan, bueno, dana daka beran gauza honak, ez? Eta eta Giorgio O'Keeffe, artista moduan, egia zan beran garaian oso famatua izan zala, berak egun urtera arte bizi izan zuen, orduan, beran karreran nahiko luzea izan zen, eta bai egia da, representatiboa dela, beran obra asko enfokau dela, feminista moduan, edo, beran lora bai dakate emakumearen organoen antzekotasuna, baina berak beti esan du, rekalkatu du, beran intentzioa ezela inoiz hori, ez? Osa, igual, azkenean naturak eta emakumearen gorputzak antzekotasunak dituzte, baina beti, berak rekalkatzen zeban, ez? Baina, oso politxa dira, eta nik uste dut hori, inspiratzaia direla, osa, ez dezuenak ezagutzen bere lana, interneten bilatu. Hoi da, eta oso ondo aukeratu duzu, ze aurten 35 urte dira, hiltzela, beraz urte hurren nahiko borobila, eta gauza kurioso pasazitzaion, berak ikusmena galduzun, bere azkeneko urtetan, imaginatzen dut, ze gogorra izan behar duen horrek, ez dakit, artista batentzat eta marraztera ohituta dagoen pertsona batentzat, eta orduan beak ikusmena galduzun, baino sorkuntza alde batera utzi beharren hasi zan katiluak eta egiten, eskuekin gehiago lantzen, koloreekin eta ezin zuenez jolastu, formakin eta... Bai, formakin eta... Bai, oso emakume interesgarria. Bai, eta gainera bera beti bizi izan zen estatu batuetan, baina Mexikokin relazio oso berezi bazekan, eta beran lanak bai, Nueve Mexikon bizi izan zen isa beran bizitza guztia, eta Mexikoko kulturarekin bai, arraigo berezi bazekan, eta inspiratzaia esan berandako bai, Mexikoko kultura eta Mexikoko pintura bai. Eta egia da, Frida Kahlo, garai hortan bebai, pixka beranduago, bebai aktiboki egon zala, baina ez hait iruditzen, niri egia da, Frida Kahlo asko gustatzen jatala, eta beran lanak asko gustatzen jatala, baina ez dakitzeba bereziagoa iruditzen jata Giorgio O'Keefferen pintura. Desberdina dira. Bai, desberdina. Giorgio O'Keeffek egiten du, pertsonala da, baina igual zerbait
ezain intimoa, ez? Eta, bueno, Frida Kahlok azkenean beran lanarekin, oso autobiografikoa da, eta kontatzen du pixka beran sentsazioak, eta beran bizitzako sufrimendua, ez? Eta, bueno, hori, berak bai, azkenean Mexikoko kulturare, inspirazioa beti horro izan zuela. Eta gaur, aukiko dugu... Hoi da, esan barrun, artista batetik beste artista batea. Ez dakit entzuten gaituen, Jone Taberna, hortxe zaude? Bai, kaixo. Kaixo, ongi etorri bigarren kafera. Hemen ari da Maria Romero Laspiur, emakume artistei buruz izketan, eta, bueno, esan dugu haizu, baditu barko dugu beste emakume artista bat. Bai, gainera, miresten dudan artista bada, Jone. Jone? Kaixo. Horrengoan toloz dela etorria zara. Gu hemen gaude denak elkarrekin, eta zu telefonoz, baina bueno. Igual, madianzu, pues ya te contesto, baina. Vale, aliago nago. Bai. Maria, ekin galdetzeari. Bai, bueno, Jone da nafarrar artista bat, berak bai, nik uste zimiltasun batzu ditxula Jorri O'Keefen lanarekin, beran lana ez da, egia da, estetikoki ez dela oso antzekoa, baina bai gaiak eta bai nola lantzen duen emakumearen eta naturarekin landut, zerikusia duten gaiak, Joneren lanera bidaltzen destat, eta gainera bai Jonek arte ederrak ikasitzuan Bartzelonan, baina gero Mexikon egon zan urte bat, karrera bukatzen, eta nik uste bai Joneren lanak eta Joneren bitxiak bai dakatela Mexikoko, inspirazio bat, ez? Jone, kontau pixkat. Ez dakit, niri kostatzen zer batzutan hitz egiteaz zuzenkin ondik dauden inspiratu da gauza, ez da, azkenan gauza galditzen dira hor koskientean, ez? Baino, niri Mexiko izan zen, oso argi neukan jonen gora, eta bira mantzidatenean karrera hor bukatzeko aukera izan zen la leche. Eta, horko kolore eta zuna, justo lehenago komentatu dugu, ez? Nola nire azken lanetan, urte hauetan egon naizela asko marrazten eta horrela kolorerik gabe, ez? Baina niretzat kolorea oso garrantzitsua izan da. Eta, hortik atera ditut baita segurenik, sintetizazio hori niri asko gustatzen zaidan, marrazkietan, eta simboloak, eta, gauza asko, bai. Bai, egia da, niri pena mazestala zen, ni arte derrak ikasen dituen baina Bilbon, eta gonintzan dudatan. Eta ez nekien, Mexikora jun, ala Erasmusein eta Londresera jun. Eta azkenean, ez dakizeba, Bilurra sartu jatan, eta Londresera noia, zegertu da, eta zerbait baratzen bali majata, etxe onduan nago. Baina gero betik eratu nahi pena horrekin. Azkenean ikusten Mexiko dakala berezitasun bat eta magia bat, gaur ez dago Inigo, baina badakit Inigo hori bai, asko gurtu jakona Mexiko. Ez dago, baino hemen dago, eta Twitch bitartez idazten ari da. Bai. Beraz, firmes denak, begira eta entzuten daukagula. Bai, hori, Mexiko daka berezitasun bat, nik uste dut, nahi jun inoiz, desconfiadamente, baina, espero dola izter joan lizatia, baina beti, ez dakit, transmititu desta magia bat, ez? Eta bertako oiturek eta, zu jakingo dozu gehiago, Jone, baina ez dakit, berezitasun... Bai, hori, gainera, egon gabe jasan duzu, eta Mexiko da magikoa. Eta gainera bere hitzak esaten du. Daude Mexiko asko, baina den leku guztitan, te sorprende, da leku bat oso surrealista patentzaren lekutera beti zerbaitek harritzen zaitu, eta hori azkenean oso ere karga. Así que noiz bait joan behar da bizitan. Azkenean jaten zari. Eta gero, Jonek, ilustratzailea da, baina bai bitxiak egiten ditu, eta, zilarrarekin, berak ikasi zuen bitxigintza Donostin, eta egia da, beran zilarreko bitxietan, ilustrazioaren, kutsua da, hola, ez? Azkenean, zure marrazkiak eta zure bitxiak konektatuta daude era batean, ez? Zelan nahitzen dozu lan? Lehengo ilustrazioak eta gero bitxiak eta gero ilustrazioak, ala dana bat, proiektuak dana batera lantzen dituzu.
Generalean marrazkiak. Karo, niretzat lenguaia naturalena da marrazkia, orduan, marrazkia. Da gaina guztuz gehien disfrutatzen duena da egiten bolzetoak eta bolzetoak, diseño txikiak eta nola joten diren aldatzen direla simboloak bezala. Eta gero hori eramaten dut zilarrera. Naiz eta igual, badaude kasu batzuk, igual, badaukadala materiala hor mai gainean, ez? Bitxigintza bankuan, eta igual dut txapa bat borobila eta beste bat ezakize, eta egiten dut kolaiz bat, eta ez dut ala, guai. Baina normalean marrazkitek, bai, eta gustatzen zait azkenean pixka koherentzia ematen diolako nire lan guztiari, eta marrazkiak, eta gero bitxiek zer ikusia izate horrekin, beti izan dut horreko trauma bat egiten ditu ala gauza oso berdinak, eta baina hor pixka bat zentua zen. Bueno, ez dut uste, nik uste dut... Ez, eta ikusten ari gara, streaming bitartez jarraitzen duzunok ikusiko duzu, Oiana ari da superondo hemen web-orriak eta argazkiak eta marrazkiak eta jartzen, eta oso gauza mota askotako gauza daude, ezberdina dira, bai. Bai, baina aldi batez, dana daude konektatuta, igartzen da, konexio bada dauela, ez, danen artia. Desberdina bai, baina, dana dakalo lotura bat. Egia da neri bai batzutan sensazio berdinakin, pasatzen jatala berdina, ez, azkenean ere marrazkiek eta pintura, baina nahi gabe gure eskua eta gure burua horretan da, orduan jonela, egon, jokartzen dela perfectamente. Bai, populatzen da. Bai. Eta hori edozein sortzaile daukan zerbait dela, bai zuek bitxiak, marrazkiak, bai dantzari bat bere mugimendua, ez, iruditzen zait beti mugimendu berdineruntz jotzen dudala, ez, badagian zerbait, baina gero kanpotik ez da horrela ikusten, ez, edo ez du bizi beste okorrela. Bai, guztiz. Bai. Eta, holan, artistaren bat edo buruan dakazu inspiratzen dezuna zuri, porque adibidez nik esan dut Jorri Akif, netako representatiboa alako beti nire buruan da olako, baina beti ditxugu, ez bakarrik artista pintura edo plastikoa baizik eta dantzariak edo pelikula bat edo abeslariak, adibidez niri Silvia Pérez Cruz edo, ipinitugun, gaur saiatu nahi ipintzen nire emakumea abeslariak inspiratzen dezatenak lan egitea. Bai, jarri dire Silvia Pérez Cruz, Marina Rodés, Arazo Zaia, Raitz, eta Inigo jarri du hegazkina abitzear dagoela eta gero entzungo gaitula, beraz nik segituan Beyoncé jarriko dut. Nola ja ez da onbea entzuten, ja festa. Eta hori, bai, ez dakit Joni, zuri ze artistak inspiratzen detzun edo nun topatzen duzu inspirazioa emakumeetan? Kostatzen zait horrela, lanean nago mitarten ez dain zerbait hor daukadana super argi, baina, galetu da zinen, korbitazkean, horrela artista plastikoak emakumeak, lau edo bost gutxi, ez, igual, Frida, Elena Carrington, edo, Bizkat, zer ikusauketara lanarekin, Ana Mendieta, eta orain deskubritu nuen honen urte batzuk Hilma Half-Clip, hau, pixka bat daukala, bazakit ezagutzen duzen nahiko abstraktua da, baina emakume danesa bat. Eta ez dakit, poesia, musika eta horrela bai, orain oso pozik nago Maria Arnal eta Marcel Bañez azkeneko diskoari. Bai, superfan. Baina, eske hainbeste gauza, eta, gauza da, galdetu diatzen, galdera pasatu diatzen, azkenean pentsatzen, baina gero esan dut, eske gertatzen zaigun, eta ustut denei, dala, posatzen zaila referente begira, eta tortzen daizkizu, antzinako horiek, ez? Nik esan dizkizu da, margolari eta nola, baina askotan, orain, hainbeste referente kontsumitzen ditugu, eske, baditu dela izen pilo bat, ez dakizki dela memoriaz, baina, benetan, inspiratzen nautenak egun, ere ikusten ditu dela Instagramen, eta hor daudenak, eta emakume pilo bat, baina, orain hasi naiz ikasten, beraia idazten zuzenean, ikusten dudanean bere lan bat erraguzen zaidana, eta esaten, que guai lo que haces. De normalean lehenagotan, como, Bai. Egia da, azkenean ez gara konturatzen, baina egunero Instagramen edo, Instagram, azkenean dalako zerbait denbora osoan begiratzen duguna, ez? Konturatu gabe, gauza horiek ikusten ditugunak egunero eta jarraitzen ditugunak eta gustoko ditugunak inspiratzen digutela era batean, ez?
Bai, nahi gertatzen zait, batzutan Instagramen sartzen nahi zela eta behidatzen azten naizela ez jarraitzen dudan jendea, baizik eta gomendatzen dizkidan kontuak, eta gero zitut denak jarraitzen, eta gero derrepente egun batean horretzen naiz esatet, nola zen ilustratzaile hau, dena arroxa eta horia kolorekin itezuna, eta claro, ezin dezu bilatu hola, eta Instagramen bilatzaien arroxa, horia, marrazki, eta gero zitut batzen, eta handik aste batzuta haien lagun batek elkarbanatzen du marrazkiren bat, eta esatet, hau zan, agian berdina egiten hasi beharko dut, idazten. Idatzi, eta gordeta geratzen da. Eta Jonez, zuri ere idatzi dizute holakoren batean? Bai. Igual pizkat horregatik izaltzen, nahi duz baita idatzenekin noiz azitzen, baina bai, seguratik nire idatzenen duten eta gero nire azitzen. Claro, baiet, hay que animarse, porque krezen ilusia eta izu. Bai, jakina. Bai, eske egia da, igual gillo apoiatu behar garela bata bestiari, ez? Konturatu gabe beti gabiz gure gauzak begiratzen, baina, eta lotza ematen digu batzutan, ez? Igual beste bateri idaztia ezagutu barik eta ez dakizer, baina jo, azkenean gauza horiek pila bat, ilusioa eitzen dabe eta gainera ematen digute indarra, eta garrantzitsua da, bai, gure artean ematen garen indarra, artista eta sortzaile moduan, ez? Bai. Osea, porque batzutan zure txian zauz, eta, niri pasatzen jata, sartzen zarela zure gauza begiratzen, eta aurrera tatzera eta inseguridade pila bat sartzen jatu zela. Eta golako gauza, gogorra, edo indartxu hauak itzen gaituzte. Eta garrantzitsua da, nik uste dut. Bai, guztizadoz. Bai, eta hori, eta jo ez, kertakin niretako, Jonen lana da, pasada bat, ezagutu ginen oindalaia bastante urte, nik erropa itzen ebanian, eta Jone itzen zitzula koiar batzuk telaskoa. Bai, Mexikotek ekarri nituen sokak eta telakin, eta horrela ezin nintzen, eta horregatik ero egin duen bitxigitza, eta hori nintzen horrela telakin eta horrela ez eginen, osak, bira, zu arropa eta nik telako koiarak eta azkenan nola evoluzionatu dugu. Bai. Badaka zure koiarra hortikan, nere lehenengo Jone taberna. Ontsen erastuna ez dakit ikusten da, baina nere erastuna bai beti egunero nere eskuan ikusten da. Jonen nada, anilloteta, emakumearen gorputzaren inspirazioa bai. Bai. Eta hori, nire amuletua. Ze hau edia amuletua, bai. Noski. Ez? Bai, eta hori dazuk esan dezuna, bata beste babesa ematea? Bai, guztiz. Bai, eta hori emamia da, ez? Eta gainera gauza hauek erosten ditugunean, ematen diguten amuletoaren, niretako simbolismo asko dakatez, azkenean dira gauza batzuk guri egiten digutenako beto sentiaraztea, ez? Eta, hori superpolitza da. Nik behintzat hori nahi dut nire diseinuekin, jendeak erotia eta sentitzea, hobeto. Osa, posa sentitzea ez dakit. Supongo que bai berdina bilatzen dozu, ez? Bai, zuk esan duzu, joder, gerro dalka balia, ez? Norbet, azkenean hor, errekonozitzen zara, ez? Ikusten duzun gauza horretan, artearekin, jendean, hori gertatzen nahi. Zerbait esaten dizu, eta normalean denak egiten gaitu gutaz. Orduan ikusten duzunean, Mariaren belarretako batzuk, edo bere kuadroa deliziz, joder, honek, ez dakit, zerbait dauka errekonozitzen nahi zere, eta, edo energia bat transmititzen dit, edo proiekizikutiak, edo zerbait esan nahi dit, niri hone egiten didana, eta horregatik erosiko dut, edo eramango dut gainean, edo, ez? Eta hori da, balioa, nire zatartzeak, guk ere jarri dugumen webgunea eta behidatuko dugu, ze eroste deun. Ja, fitxatu zuzu, oiena. Karo, txai nintzen eta aprobetxatuet. Behidatuko dugu zertxo bait eta erosiko dugu zerbait, eta gonbiatuko dugu Jone Taberna beste batean bigarren kafea hartzera gurekin, ze hori asko gustatzen zaigu. Eskerrik asko, Jone. Egitazko kafea. Eskerrik asko. Agur, eskerrik asko. Agur. Eta Maria, zu ere agurtu hartzaitu. Bai. Ze azkar. Ja, segituan pasau jata, gau. Bai. Bi aste barru, ez dakit, bi aste barru jai da? Jai da. Aste santua da, orduan jai da. Ostegun santua da. Hoxe. Ez dakit zegunetan bizina izen. Atzonekin zeguntzan, gero ja, entratu nintzen asteazkena zala, eta gaur usteguna da, baina Iñaki mendao, eta orduan dauka sentsazioa, asteazkena dela, baina bihar ez dago saiorik, eta orduan sentitzat ostirela dela, baina ez ero galdutan hau. Orduan, hemendik bi asteta,
Igual Mexikon egongo naiz. Ojo. Zein idaki. Goazen. Topatu ya dago eskusa bat, juteko. Lehiaketaren batak asko egongo da, Mexikotik. Eskerik asko, Maria. Bai, zuei. Urrea. Eta bai. Ea zemuz juten dani gandian dana, kontatuko digu. Bueno, bai. A ver, urduri, baina nik uste dut, bueno, azkenen ja, bai, jazta, botota. Aia inda dau, así que listo. Erakutsi berriz ere. Joan kolekzio berria. Bueno, hau da parte, falta da. Bueno, modelua dia hauek, baina koloriak, bakoitzeko kolore desberdina daude. Txigora bera, hor dauz. Eta gero ditxudanak ipinita. Dira txikitxuak. Bai, mira. Hau dira txikienak. Baina, bueno. Adi ongo gea. Eskerrik asko, Maria. Bai, urren arte. Agur. Norabaitea deitzen dezue? Eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo asirrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau kaixo egunon asierrerasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo asierrerasti naiz irratikoa. Naiz asierrerasti naiz irratikoa. Nik zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Da, I am, esate zen. Eta irakasleak esate zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nere izena, bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Iñigok esan dit, idatzi duen Twitchetik, ez da pentsatu ere, ez jarri Beyoncé. Bueno. Iñigo. Sentitzen dugu. Entzun. Daddy made me dance. Daddy held my hand. But Daddy liked his whiskey with his tea. And we rode motorcycles, blackjack, classic vinyl, tough girl is what I had to be. He said, take care of your mother, watch out for your sister, and all that's when he gave to me. With his gun in his head held high, he told me not to cry. Oh, my daddy said shoot. Oh, my daddy said shoot. With his right hand on his rifle, he swore it on the Bible. My daddy said shoot. Oh, my daddy said shoot. He held me in his arms and he taught me to be strong. Bueno, baina badaukat aitzakia Beyoncé jartzeko gaur, Bai, seguro. Egin lotura. Aitzakia dakazu edo aitzakia bilatu duzu? Aitzakia etorri da gurera. Hori da. Eta ate hortatik sartu da eta guaintxe horre xeri da. Ze, gure urrengo gonbidatua, Unai Elordi Hidalgo, bigarren kafea hartzera etorri da. Ez dizu guzkini, baina... Naia duzu. Agian gero. Vale. Eta, gizue zein den Unai eta Beyoncéren arteko lotura? Akitola ikusi iztakipa. Eske Unai etorri zanen aurrekoan, nire amets batek bihurtu zuen. Aiba. Beyoncéren telefona mantuzun? Ez ziten Beyoncéren telefona ez dakit badauka, nagian badauka, gero galdetuko diat. Baina hartu zuen ere aurpegia,
Eta Beyoncé bilakatu ninduen. Hala, hori egin dezake? Eta eskezakizu ze gauzak iten ditun. Beraz, neukan aitzakia Beyoncé jartzeko. Ondo. With his right hand on his Bible, he swore it on the Bible. My daddy said shoot. Oh, my daddy said shoot. Eta esan bezala berriro hemen daukagu. Bigarren kafea hartzen, bigarren kafean. Puri-purian dagoen gai bati inguruan hitz egiteko. Bai, gaur bigarren kafera hoixe berakarriko dugu, puri-purian dagoen gai bat. Ez dakit ikusi zenuten zue Cruzcampok egintzun iragarki bat Lola Floresekin. Bai. Ez, Lola Flores berpiztu egintzuten ez, eta hizketan esaten guri bere salero guzerrekin zu badakizu zergatik ulertzen zidan egin mundu guztiak, nire hitz egiteko doinuagatik noski. Eta noski ere Lola Flores hilda dago, badakigu, eta hauxe zen ordenagailu bitartez egindako trikimailu bat, etzen Lola Flores, eta trikimailu, edo beto esan da, teknologia honek badu bere izena, ez? Deepfake, edo euskera arruntian hobeto gatzen dela askotan, sakoneko gezurra. Eta gai hauei buruz hitz egiteko, honena ere izaten da, beti adituen gana jotzea, eta horregatik ekarri dugu gaurkoan, aurkeztu berezun, Unai Elordi, Bicomtech enpresako ikerlaria. Azken finean, adimen artifizialeko sare neuronalen optimizazioari buruzko doktoretza gauzatzen ari da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta horrez gain, aipatu dugun bezala, Bicomtechek garraioebide adimendu eta ingenieritza departamentuan egiten du lan. Zientzia gure eguneroko teknologia aplikatzen du ikerlari honek, eta hainbat hitzaldi ere eman izan ditu, eta emango ditu, zetartean bihar bertan, Lauterritan, Gipuzkoan Counterren egongo da, eta nola bilarreztak agun saioa, ez digu kontraprogramaziorik egingo, eta gonbidatzen ditugu gure entzule guztik, hori Lauterritan, Gipuzkoan Counterren hitzaldia hau entzuteko, eta zuzen ere, aipatu berri dugun Lola Floresen kasutik abiatuta, deepfake edo sakoneko gezur honen atzian dagoen adimen artifizialari buruz zingo digu naik, eta esan bezala, ongi etorri bigarren kafera. Eta guain ingo dugu, sekulako lotxa ematen ditu honek, baina esan dugu, teknologian aditua dela, ez da? Bai. Ba ezakigu bere mikrofonoa kontzeratzen duen edo ez. Beno, probatuko dugu. Unai? Ez. Ez. Eta ondokora? Bale, ingo dugu gauzatxo bat, bale? Bale. Oiana. Bai. Altxako zea? Bai, aur. Eta kambio, ingo dugu, kambio txiki bat. Eta bitarten Beyoncé entzungo dugu. Eta bitarten entzungo dugu. Shine already, it's time already. The line already, it's time already. Try to stop it, me say no, no, no. Royalty say don't you, no, no, no. Try to stop it, me say go, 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 go. Bubble up and watch it go, go, everything go. Be ruler, be ruler, yeah. Everybody on the conquer, yeah. Every king be stronger, yeah. King the rule them longer, yeah. Remember who you are, oh. Real king always be no. Give up be brave, and show your people my love. You sang my ready, I say you sang my ready. Bueno, Beyoncé... Nik uste, barkatu, goiurik aitzakia bilatu berriz ere, olako musika, eta Beyoncékin euteko, jazta, esan beharra neukan. Bale, eta ingo dugu hain froga. Unai? A ver. Oso fuerte hasi dugu, Bueno, fuerte hasi dugu, eta fuerte jarrituko dugu, seguro. Eta, lehenik eta behin, zer da, ikertzaile baten ahotikan entzun nahi dugu, zer da deepfake? Bueno, deepfake da bi hitzen arteko hitz bat, ez? Alde batetik dago deep, dala deep learning eti datorren hitza, ez? Inteligentzia artifizialean erabiltzen den teknika bat, oso espezifikoa dana. Eta gero, fake, interneten ibiltzen da jendeak ezagutuko du, baina da trampa, ez dela, edo engaño bat, edo horrelako zerbait. Eta guk noski ipatu dugu Lola Floresena, eta guk azken amaitza ikusten dugu. Ikusten dugu nola Lola Flores bat, aizaigun kamerari begira, eta izketan, eta hori, bizi berrituta bezala, baina zein da horren atzian dagoen teknologia? Zer da zu egiten duzuten magia hori? Egi esaten abele batzu, nik lehenengo aldia ikusi nunen bidea, esan, ke pasada, ze ondo da hon da, ze lana da hon honen atzetik, ez? Eta zuke bai esan ezu, magia hitza, ez? Baina magiak beti trukoa dauke, ez? Atzetik trukoa da, eta trukoa kontatzei guenen,
ba, agian ez zaigu horren exageradamente jartoa iruditzen. Baina, esan nahi du, trukoa jakiteak esan nahi du mago ona izan zaitezkela. Ez? Hortako praktika, profesionala. Esan nahi, bideo hau iteko ez da edozein ekin dezaken zerbait. Dago, ekipo bat prestatuta, ikertzaileekin, desarrolladorekin, efektu espezialetan ibiltzen da jendeakin, orduan, atzetik daon lan guzti hori, igual ez da ikusten du bukaerakoa, ez? Baina, bueno, txarla honetan nire helburua da, nolabait truko hori erakustea. Eta, bale, orduan... Oian emozionatu ina. Bai, hori ikasteko. Nik bilar entzungo dut, eta orduan erreza da deepfake bat eita? Jar naiteken ni bat eiten, adiez hori, zuk bihurtu zenun Goiuri Beyoncé, uste dut bihurtu zenula ere Inigo Asensio Argiñanon, uste dut izan zela. Bai, eta oso ondo bat esan, Nik hartu ezaket eta Oiana Audrey Hepburn bihurtu? Bueno, ez, Jumarru... Ala, osea, Goiuri Beyoncé bai, baina ni Audrey ez. Nik ez, baina beak igual bai. A ber. Azkeneko aldien eto nintzen honea, esplikatu nuen zertzan face swap bat. Oida. Intercambio de cara, esaten da, ez? Deepfakea egin daiteke aurpegekin, ahotsakin, nahi dezunakin. Fake newsare deepfakea izan daiteke. Hau da kontzeptu estilo bat, ez? Nik esplikatu nuen azkenekon izan zen face swap bat, baina bi teknika ezberdin erabilida. Bat, inteligentzia artifiziala erabilida, baina inteligentzia artifiziala erabili gabe ere, jarri dezakezu, ez? Gertatzen den gauzetako bat da, inteligentzia artifiziala erabili behar balimazu hori sortzeko, behar dezu bideoa lehenagotik prestatu. Eta Goiurikin eta egin genitun deepfake edo face swap horiek egin ditzazkezu momentuan. Zaitezken momentuan egiten, tiempo real esaten dena, ez? Eta hori, bai. Beraz, honen eta hori Cruzcamporen iragarkian hor dagoen diferentzia nabarmena da, atzetikan dagoen teknologia, eta atzetikan aldez aurretikan egindako lan guzti hori. Zan genezake lortzen den emaitza asko zobe dela, oso realista dela. Bai. Eta gaina, iragarki honek sortuzun sekulako harridura, eta harridura hau da ere ekuidun exito hauen gakoa, berria dela guretzako? Eta kontroversia dauken gauza dela, ez? Claro. Ez que dauke gauza bat oso kuriosoa, ez? Oben dela urte batzuk atera zaina kontzeptua, baino izan zen sare neuronal oso berezi bat, zeutkela bizati desberdin, ez? Eta horrek aldatu zuen pixkat dena. Intzuna zen, zeuken parte bat zela generadorea edo aurpegiak sortzeko gaitasuna sortzen duen programita bat, beti pentsatu inteligentzia artifizialen pentsatzen ez dira mente pensantek eta gauzak iten ikasten duten programak. Baina ikasten dute pixkat automatikoki. Hau da, pentsatu, sareren neuronan horrek daukela parte generatibo hori, nun ikasten duen aurpegia marrazten oso ondo, eta gero, dago beste sistema bat erabakitzen fakea edo erreala da. Eta jarriko izuet ejemplo txiki bat. Zu imaginatu zela ume txiki bat, ez? Eta nahi ezu ikasi marrazten, ez? Eta aztentzea entrenatzen. Eta marrazten hasten ikasteko, zuk esatezu, hasiko naiz burukin, pasako naiz gorputzea, hankak marraztuko izu, eta zu eitzea zure burun kodifikatzen, nola marraztu, bai? Da gero, hori daukezu burun, ez? Gero esitzen beste gozala dekodifikazioa. Urrengo aldia jutentzea eta prozesu berdin egin da zure burutik paperera, aztentzea marrazten. Eta jazu da bakizkizu gauzak generatzen. Baina, behar dezu norbait esatizuna ondo dagoizean, ez? Esatizu, aita, ondo, ez? Eta esatu, ze ondo! Da, jauru zure burun asoziatzen ondo egiten aitzala, ez? Bada, hoixe beha. Igual asko simplifikatu dut, eta esan nahi horratzetik handoen funtzio matematiko oso kompleju dago, milioika parametro dago, dakit, esket naiz hasiko esplikatzen zebestara, partiun gozten. Así que, horrekin esan nahi etena da, juten zela iteratiboki, oza, juten zela zuen marrazkik iten, pam, ez? Eta saiatzen naiz, Goiuri marrazten. Venga, oain, gaizki, ez da Goiuri, eta de repente iristen da, ordu batzuk entrenatzen egon da gero, de repente, Goiuri. Eta de repente esatizu ja sistemak, Goiuri da. Jazta, deepfakeatuta dago hori, ez? Eta gero hori, iten da suplantatu zuk nahi dezun bideo horretan. Iten da ajustatu aurpegia, eta gero Espainiako movimientoak eta denak, tenia transferitu, eta ematen du beha dala. Aunque gero de bai, esplikatzen dut txarla horretan, hori esplikatuta gero, ez? Nola sortzen dian gauza guzti hauek, nola detektatu guk. Hau da,
askotan oso importantea nola egiten den gauza bat, gero guk nola detekta ditzazkegun, ez? Eta hori ere bai esplikatzen ez, askotan egoten da, ez, dur bat, ez? Ba, igual deepfake tingo diate, igual estorsiona tingo diate, eta horrelako gauzak, ez? Eta uste normala dela, baino oso garrantzitsua da, ba, pixkat konstienti izatea zer da hon, ez? Horre batzutan, zaten da, eta, que loko, ez? Gainera, uste dut, bikomtenek egiten dezuten lanetako bat deepfakerekin justu hori dela, ez? Atzematea, noiz den deepfake bat, eta noiz ez den, ez? Bai, a ber, bueno, general bikonteken, kriston kanpo desberdin ematen dira, ez asko inteligentzia artifizialen daude basauta, baina ni nire kasun irudien prozesamenduan naiz espezializatua, baina zatizu eta hotxakin egiten du lana, egiten du lana biomedizinan, big datakin, ziberseguriadekin, oza, pila, ni naiz bat, eundara Bai. Eta orduan, ez dakit galduin naiz, nun gitu bazen. Ni uste galetzen nintzen, bikomten egiten duzuen lanetako bat izaten dela garatzea, jakitea, noiz den, eta noiz den. Orduan, kontua da, oain kontuatu gela, ikusita haudena nola idan generatzen, da TikTok eta sare sozialetan, eta Reface, app, eta horrelako gauzetan enteratzen dien deepfake horiek azkenen sortu ez daketela kontroversia bat, jendea manipulatzeko, eta horrelako gauzak ez. Orduan nahi ikusten oso linea investigazio oso definitu bat, ikusten dana benetan oso garrantzitsua dela, ze gizakiaren natura ez dugu aldatuko. Gezurra beti ezaten jarraituko, nahiz eta milioika urte ez da gizan bat urte gauden, munduan. Baina, hoi ez dugu aldatuko, orduan, bueno, guazen beste aldatzea, ez? Eta horretaz de bai hitz egiten dut, gero de bai, konparazio egiten ditut, ez? Lola Floresen estiloko deepfake bat da oso espezifikoa muy a medida, ez? Nik izaten bezala da, como un armario hecho a medida, edo Reface bezala igotzen dezula argazki bat, eta egiten dizula, zure ez deepfakea, ez? Eta hori da oso espezifikoa zezuk esaten dezu. Bideo honetan, aplikazio honetan, klikatu deten hontan jarri nire aurpegia, ez da berdina, bi gauza ez berdina. Horrek, ja lan asko dauki aurretik eginda, Ikeako armario bat erosten deunen, bizta guztik ondo dabe, ez? Edo zeinek montatu dezake. Berez. Bueno. Hor duzea, tak, dituzea super ondo bukatu ez dugu, ez? Bale, gero, oain hasi armario enpotratu bat montatzen, ez gozen kristoan. Dijoa pixkat hortika, bale? Igual, erabilieten simila da oso banala, ez? Baina, Kukulertzeko goguka. Ni arotzaren semia naiz eta bakiz primer esan ez du, ze bakiz esaia dan. Laguntze jo tenia nahitai, bakiz esaia. Eta justo bukaerak nola gelditzea. Lola Floresen arpegia dau perfectamente. Ikusten nahi gea bideo bat, Cruzkanpopeak argitaratu duna, pixkat prozesua nolakoa izan dan, eta eundaka eta milaka eta argazki Lolarenak, eta prozesua pixkat nolakoa izan dan, beraz ikusten ari balin bazarete hor txedauk bideo. Iesetzen nahi balin bazu, justo bideo hori ikusita, ikertzaile baten begikin ikusita ze parametrota sarte zituen, konturatu nintzen. Si metodo hau eta metodo hau erabiltzen dute, eta egiten dute, eta orduan hori dena esplikatuko ditzen pixkat txapa partea. Baina jendek nahi bali magutuzi. Osa, azkenen hau eskuragarria da mundu guztian, txat. Edo zen joan daiteke biharko itzaldira? Online izangoa. Online izangoa. Ez dakit, esartzen utziko dizuen plato. Hori, ez dakit hori. Ez, ni joa platora, ezkoitean dauketen plato batea, eta hortik gero emitituko da Twitch bitartez. Aha. Baina, guai hongo zan, igual, 1000 pertsona ikusten, baina... Aurten ez, baina beste baten. Hori da. Eta noski, hau esan dugun bezala, feika da, gezurra da, eta gezurretan hasten ganean, etikare hor sartzen da. Ni hasi naiz pixkat investigatzen, eta maltzur jartzen, eta hau nola erabila egiteke. Eta imaginatu duten lehenago izan zen. Politikari bati, badiogu jarri, esaten ez dakiz zer gauza, hori, Arnaldo Otegik esan dula terrorismoa edo ez dakiz zer, hori. Eta agertzea OK Diarion eta guztagoetan. Edo begiratu nun eta esan nun. Ostras, seguro pornografian hasi dira zerbait. Eta bai, eta hori, emakume aktoreak, ez dakit Scarlett Johansson ez dakizien, eta egiten dutena da hori, ez, bere aurpegia jarri hori, beste bideo baten, porno aktore baten gorputzian,
Eta, karo, hori iten balima da, eta teknologia garatzen hasten balima da, ba, egin dezaken ni bikotekide batek, nik ez, baina dakiten batek ez, hasten balima da pentsatzen non, eta, ostras, kontu. Gaiztoa nahi badezu izan zaitezke. Hori da, ez, eta teknologia guztiarekin pasa daiteke, hau, ez, arrisku erik badaude. Bai, a ber, nik garbi utin nahi nuna zan, azkenen bikonteken lantzen ditugu teknika batzuk, responsabilidadea handia eskatzeutenak, ez? Orduan guk ja de por si daukegu etikotasun kodigo bat, mantendu inbardeun, eta errespetatu behar deun datuen tratamentua, eta gauza guztik, ez? Baina, karo, zer gertatzea? Jende guztin eskuragarri dauden gauzak, gauza gaiztuak egin daitezke. Eta orduan, pixka bat da, laban bat izango bazan bezala, polbora izango bazan bezala. Bai honeako, eta bai txarreako, ez? Zuk esan dezu gain, igual, lehenengo pentsatzen duen gauza da, beti txarrea, ez? Baina zuek imaginatu, pelikula baten rodaje bat iten dira, ez? Eta da, kristona, ez? Eta juten da goiuri, eta lesionatzea, eta ezin du segitu grabatzen, ez? Baina dauke, nola kriston superestrella dan, ez? Dauke doblajeko aktore bat, baina aurpegia ez daukate berdin. Orduan du problema horrekin, ez? Suplantatze baldin badeu, goiurin aurpegia bere doblean, esaten dut, goiuri ahtu zaiterako zen izan. Lasai. Ez da izarra naizelako. Baina izan nahi etena da... Kontatu geha, goiuri, kontatu geha. Izan nahi etena honekin, azkenen, badaudela gauza batzuk erabili etezkenak. Eta gero ja sartzen gara kontroversia hortan. Hilako pertsona bat, berpiztu behar dugu, ez? Hor zer gertatzen da, ez? Baina, igual batzuntako positiba da, beste batzuntako ez? Hor ja sartzea, adierazpen askatasuna, eta gauza pila bat sartzen dira, ez? O adibidez, ez? Hau jarriko izuet, eta ja deepfakeetik pixka kanpo da, baina existitzen dira ja algoritmo batzuk, imagintu superprogrameta txiki batzuk bezala, aurpegiak, berez, inoren antza ez daukaten aurpegiak generatu ditzazketenak. Hau, nik uste super zaila dela, baina ia existitzen da irudi bat pertsona batena bai mutiana eta bai neskana, dela supuestamente existitzen diran edo interneten dauden aurpegi guztien media kalkulatuta, ateratzen dira bi aurpegi. Orduan, ze bilatzen nahi horrekin? Foro baten sartze bali imaginatu, foro kotxesen sartzen. Eta esateu, ez nahi den aurpegia jarri, baina ez den nahi jarri avatar bat, porque igual pentsatuko dute ez nahi zela eta kizein. Batzuk generatu dezakezu aurpegi bat, supuestamente inoren antzaz daukena, baina hola zure anonimatoa iten dezu preserbatu. Baina, karo, anonimatoa preserbatze bali zure bai gaiztua izan zaitezke. Bai, beti horretan. Nik gaiztakeriaren nahi tepatu dut, zuei entrevistak eta aiten dizuztenean, dakizue kazetari beti juten gala morbora askotan eta hasi nahi izan dut horrekin, joateko gauza positibota gotara, zuge aipatu bezu justo zineman erabili daitekela, industrian edo beste gaietan zertan erabili dezakegu deepfake hau, karo, ikusi egun Lola Floresen aipatzen ari gara da, zerbait kuriosoa, zerbait polita, baina kuriositasunetikan eta zerbeza hori edatetikan aparte, zaka beste gauza ez, eta zertan aplikatu daitezke teknologia hauek? Nik esango nuke hor ja sartzen gala kanpo zabalago baten, ez? Deepfakea kontzeptu bezala, ja pentsatuta da gaiztakeri eta ez, baina sartuko gauen aurpegian analizia. Osa, saiatuko interpretatzen aurpegi batek zer representatu daiteke. Adibidez, bikonteken, analizi hori onerako erabiltzen dugu, ez? Adibidez dauzkego algoritmok nun detektatzeon zulo hartzen ari zehala. Eta orduan iteizu, silak biboratu. Edo, adibidez, ez? Begia, noa behida izan, segimentu egite dizu, eta imaginatu aizela moia bilatzen, ez? Itizu, karreterara, ez? Adibidez, ez? Horrelako analizia dituten gauza positibak badauzkate, ez? Adibidez, igual oso gora igotzen nahi naiz, ez? Baina imaginatu, kotxe berrik ateratzen dienen errekonozimentu faziala daukatela, ez? Eta hokezula aurpegi bat, ez? Lapurtzea dijo azten momentun, ez balimatzea zu, ez du arrankatuko, ez? Esan nahi, horren atzik gauza asko eramaten dira. Edo lo hartzen zaudenen, baizula esan, vibratu eta... Estripo asko saiestuko lirateko. Eta gero kanporaka de, bai? Gauza pila bat, bai? Kanporaka de, bai, imaginatu, ume bat ateratzen da karretera. Eta ikusi behar dezu, jakin batzu ze distantzieta da, daukezu denbora gutxi frenatzeko, claro, hor ja, aigia sartzen ja beste... Mundu bada, Baina oso interesgarra irutzen zaiz, hori. Seguro guri ere, lehenengo gauza, ikertzegoela gaiztak ideola, eta
Baina- ikerlarik edo ingeniariak ez ganak, ez zaigula okurritzen esaten diguten arte, ze nolako Onura aplikazioak, izan eta gero, behar izan ditu 3-4, eta behar izan bai. bezala, egon daitezke beste 54. Eta oso interesgarria dela hori, guk ere hori pixkat, esaten denen bezala ez, hor daun gauza hori pixkat lurrera eramatea, eta iritsiko da, ez da iritsiko, baina hori ze aplikazio mota izan daitezken jakitia, polita da. Osa, egia da, eta hemen puntualizatu nahi gauza bat. Ikerlarik normalen, eotenga, gure gauza egiten ez, normalen gure burun dago, aplikazio hori soluzionatzea edo hori bilatzea, ez? Eta gaude oso zentratuta horretan, ez? Eta ia pentsatzea du, konvoluzio bat, hemen derivatua hemen sartzen da, hemen programatu behar dut, hemen hau honek funtzionatu behar du Linuxen, Windowsen, plaka horretan, mobil horretan, eta gaude demora guzti nola, ez? Bai. Eta askotan notatzen dut, daula distantzia bat, eguneroko jendeakin, ez? Eguneroko jendeak nahi du jakin. Bai. Ze, eguneroko jendeak entzuten du. Baina, klaro, zuazte bali mazea jendea, ez dakite, nola esan ez, baina engainatu nahien, ez? Eta zea gaiztoa, ez? Eta hokezu diru pila bat. Eta hor aldezu, zabaldu informazio pila bat, egiten dezu jendea bildurtu. Baina ez dezu esaten nola egiten diago. Zezuk esatezu hau da hola, ez? Jo, uste dut, eta ezakite, guk bikonteketik bai gure misiotako bat, ez da bakarrik ondoko enpresak eta laguntzea horrelako gauzak egiten eta desarrollatzen eta hola baizik eta. Nolabait, azalera aztea hemen daukeun aur ere tangiblea dela, ez dela gauza magiko bat, ez? Hori da. Bai, baina bestela egia da guri oso abstraktu, nire oso abstraktu geratzen zait eta esatet, zer da hori? Baina hori hurbiltzen dezunean eta ikusten dezunean begira, honetarako erabilgarria da. Eta hori hurbiltasun hori eskertzen da. Bai. Eta gaia pixka bat aldatuko dugu, ze hasi gara esaten hori, ze bilibolo dagoen gai bat dela hau, eta justo hasta hauetan bai bilibolo dagoena da, antzeko gauza bat, baina desberdina dela hori deep nostalgia, ikusi izan dugu ez, nola, zagit iruda matxo edo zen izan ziren, intzutela txirrita bizibertu, beste pare bat ere oen txibertan ez guatzen, eta sentitzen dut izen baten esan izan eta bestiak ez, baina azkenen zan argazki bat hartzea, uste hau MyHeritage edo webuneko kontua dela, eta argazki hori mugimendua ematen diola ez, begiak kliskatzen ditu, irribarre egiten du, eta asko erabiltzen da hori, oaintxe foto atera ezaken lehen egin dugu proba, nire argazki batekin, eta nire argazki bat oaingoa ez duen besteko ilusioa edo harridura sortzen, baina hartuko banu nire birramonaren edo birraitonaren argazki bat, eta errepende lehenengo aldiz ikustea mugimenduan, eta hau nola zer dagoen atzean, nola lortzen dira gauza hauek, edo... egia esaten ebazu, nahi esan dian kazetari batek esitzen. Ezin dugu, daneta ezin dugu, baina egia da, esan zianen, esan nula, hasi nintzen ikertzen. Zer dao hemenatzen, zer dao. Eta hasi nintzen investigatzen, esan da, honek ezin du defect normal bat izan, zera argazki bat, orduan, eta hasi nintzen makinatzen, hasi nintzen artikulo zientifiko desberdinak erabiltzen, ez? Eta, zue fijatu, argazki batetik generatu behar ditu, argazki batzuk ez dira existitzen, eta hor sartzen da kontzeptu bat, oain super modan daola zientzian dara, datu sintetikoak. Eta joazte oso asoziatuta lehen esan deuna aurpegi horien media kalkulatzen. Sortzeko hori bai. Daukate gaitasuna sortzeko existitzen ez den zerbait. Gogoratu beti argazki bat diala pixelak eta diala zenbakik. Orduan guk sortu dezakegu edo zer gauza. Baina da horren abstraktua laguntza txikitxo bat behar dula. Eta orduan, datu sintetiko horien bitartez eta Generative Adversarial Network hauek erabilita argazkia kombinatuz egiten duna aurpegia mugitu. Baina hor dago bai beste trukito bat. Aurpegian bertan eta gorputzean ateratzen da aura txiki bat bezala, bai? Dala blurrin bat edo desenfoke bat. Bakizu zertako da noi? Disimulatzeko. Trampa. Egiten duna da, saiatzen da, nolabait rekonstruitzen eta nola ezan guztiz zuzena eta errore bat dauken, iten duna da difuminado bat, eta horrela suabego ikusten dira. Eta esan eta nola emateio bizia? Batzetik daude aktore batzun bideo grabatuta. Mugitzen, ez? Ez? Gauzak iten, ez? Eta hor duen arte dute bideoi, ez? Eta bideoi dago entrenatuta gan horietako batekin, bai? Gero pasatzen dugu argazkia, erabiltzitu datu sintetikok, eta sortzen du bukaerako bideo. Eta horrekin, jazta. Bum! Egira. Bueno, igual beste txarla matingo, eta hola pixka.
Eta zergatik ez dute beti funtzionatzen argazki batzuk? Ze ikusi izan dut, batzutan oso naturala esan dugu bezala, ez? Ostras, bestatzen zen, Nabaitzen da, ez? Nabaritzen da. De hecho, nik deepfake batzuk iteitut probakiteko, ez? Nere burua deepfakeatuta, eta olako gauzak ez, hitzaldi horretan bihar dauketenen, eta nabaritzen da, ez? Osa, esan nahi dut, batzutan argazkia ateratzen nahi momentu, argazkian kalitatea oso garrantzitsua. Argazki baten gogoratzen zeate, ez? Pixelak dira, ez? Eta pixela egiten daude, histograma batzuk bezala oso diferentziatuta balima daude, ez nahi sartu matematikako klasean, baina oso ondo diferentziatuta daude, hobeto, resultaua asko zobegoa izangoa. Batzuk edo zein argazio, nik hartzen dut selfie bat, hola burua okerra dauketela, eta, karo, hoi da, ikertzaile bat entzako da, lo peor. Zematiko zunen, ikertzaile bat, burua okerra, atzea, iluminazioa fokokin, brillatzen, eta betaurrekokin, jazta. Gastu balio zertako. Claro, porque azkenen brillok eta horrelako gauzak itute imagena R. Eta orduan, pixel horiek saturatze baia, informazio hori galdu doia. Claro, horratik ane bai, aireportutan ibiltzen ginean gara joietan, ez? Depende zerrieleta jote zinean, zure eneia edo zure pasaporte jartzean, kamara bat ibiatu hartzen nion. Eta ni betaurrekokin joten nintzen, eta hasieran nintzen ez da kontu batzen, eta ez dizu iragurtzen, eta claro. Ja brilleek, eta torza dizu, excuse me gentleman, can you... Eta orduan iten duez, eta bai, horko zerbait antzeko izango da horrek ez, zeltasunak emate izkiozu nian. Utzako zaila da, batez era, adibidez, begietako segimentoen berde momentun, brilloiek balima daude, konfunditu inten da sistema, eta igual astera brillotik iten, eta orduan ja ez du ondo begiratzen, eta bueno, diago indikan erronka, kitan erronka pila dauzkego indika horretik iteko, así que uste dut lan pixkat egiko. Igual aprotxetzen dugu bai pixkat moment egiteko, ez? Kontatzeko pixka bat, aber zer zengoan zazki biharko hitzaldian topatuko duguna. Venga, zer bat esan dezaket. Kasi dena esan dizut, ez? Baina, bueno, ingotena da, esan dizuten bezala, ikusiet bideo hori, konturatu nintzen, gauza pila bat ez diela kontatzen, eta orduan ikiteitu kontatu. Baina, bueno, hau ez da sekreto bat. Hau jarretzen da, egin daiteke, existitzen da, ez? Gero ere bai esplikatzen dut pixka bat zintzuk izan dian klabe horiek hori dena lortzeko, ez? Porque, lortzen duzu, emaitza bat kristona dala, baina gero adibidez, ia dauke difuminatuta. Zergatik. Adibidez, ia ez darako ondo transferitzen, saren neuronal horretan. Truko. Ez ditut esango. Dena zinta kontatu. Eta adibidez, ez? Gero, internetena da, ingoitut, pertsona batzu eskatuta ja permisoa espreski, esaten, aizu, importa zaizu, zuri deepfakeatzea, eta pertsona batzuk esan diate, baietz, arazori gabe, oso ondo. Orduan nik internetena suapeatu horpegi ikusteko, benetan jendea dan gai edo ez, deepfake badala, o ez, nik erakuste bali maitut, badakizu da horretik deepfake badala, baino truko horiek jarriko ditugu pixkat martxan. Eta gero esplikatuko ditute ze gertatzen nahian zientziakin, nola Facebook eta enpresa importantek zen bat diru aidean jartzen horrelako gauzetan, eta diru asko da, artikulu horren bat edo pixkat aipatuko dut, ez naiz gehiago sartuko, gero ere bai esplikatuko dut zeintzu dian klabe horiek norbaitek deepfake bat nahi duen, ez desberdintasun da honez, haure kontatu dezaket, ez zuk azken Reface bezalako aplikazio bat erabiltze bali madezu, bai, hori da enpresa batekin du, eta enpresa batek beti dauzke interesak, ez? Igual zure alde jun daitezke edo zure kontra, baina beti daude, ezta? Baina, en cambio, Lola Floresen parte horretan, programa horretan, hoi dago interneten. Ikusi dezake egotinek. Zer iten duen? Exactamente. Orduan, daukete prestatuta, klikak eginda, eta, jakinda argazki koordenatzen, eta, eskuiko klika iten balimakizu, ezkerrekoa ratoia pixka muitu, eta gero pasoak ondo segitu, aterako zeizu deepfake medio decente. Eta beharko dezu, portatil bat nahiko potentea. Adibidez, Mac horiek ez dute balio. Ez daukate tarjeta grafiko integratu potente bat. Esan genezake portatil bat behar balima dezu, 1.500 euroko portatil bat gartezu. Nerekin ere zinguetik. Eta Lola Floresena iteko, igual 6.000 euroko ordenadore bat arazu. Eta gutxi gora bera 5 egun edo lagotzi entrenatzen. Eta ondo ateratzea, klaro.
Hor da trukoa. Claro, hoi da. Trukoa dirua da. Beste guztia magia da, baina truko ondina dirua da. Ba, eskerrik asko unai, bai, pila bat ikasi dugu. Jarriko dio gure entzulei ikusteko nun eman dezaketen izena, pilako itzaldirako. Nahi badezunera horpeia egin dezakezu odrirekin eta erabili dezakezu ikaslekin. Bilon zeren nabezela, ez? Guk izan bardu ikustea gaur. Bueno, egia da, badauketen lan ia publikatuta nire GitHubeko kontun. Osa, dao, komunidade bat, ez, desarrolladorek eta algo zituztela bere kodigok, ez? Eta orduan, adibidez nire dauket publikatuta nola egin FaceSwap hori, edo zeinek erabiltzeko. A ber, notatzen da pila bat, ez da la persona real bat, baina erabili dezakezu, eta, bueno, pizkat jarkin behar da programazioz, baina, bueno, nahiko saiatuko gea. Begira, kolaxein genuen, igual honekin titare, bai, ez? Eta Twitchlari gea. Bai, gea. Baina Twitchlari zeate los nuevos rockstar. Wow! Rockstar. Egia da. Hasta azken ematen du, rockstar eta dena. Ba, eskerrik asko, unai. Eskerrik asko. Venga. Naiz irratian, bigarren kafea. Iñaki, bakizu zer esan nahi duen abesti honek? Temazo badala? Entzun. Ba, entzule finak bazarete, dagoeneko hartuko zinaten, abesti hau jartzen dugun bakoitzean, lehiaketa bat aipatuko dugula. Ze lehiaketa, Iñaki? Postal lehiaketa. Postal lehiaketa. Badakizuen bezala, edo agian norbaitek oraindik ez daki, baina oso berandu zabiltzate, postal lehiaketa bat egiten ari gara. Beraz, guk esan diegu gure entzulei postalak bidaltzeko. Postalak edo opariak, ze gauza arraro xamarrak iritsi zaizkigu. Bai? Bai. Ze gertatu zitzaigun ez, astelenean. Galetu inbar nizu nointxe, ez? Ba, gu hemen ari ginen gure postal lehiaketa zitze egiten, kontatzen, ba, hori, Twitchetik norbaitek esan zigula iritsiko zela opari bat guretzat, eta derrepentemente hementxe ginen, eta norbaitek poltsa bat utzizun atean, eta korrika alde egin zuen. Korrika. Gure lankide Amaia atea zen bere atzetik. Harrapatu zuen? Etzun harrapatu. Benetan? Etzun harrapatu. Etzun ikusi nortzen. Eta poltsa hartu genuen, iriki genuen, poltsa barruan kutsa bat zeon, eta kutsan, bigarren kafeko gaietak. Unboxing bat egin zenuten? Eta hoi edia? Anpoltxin bat egin genuen. Anpoltxin. Bigarren kafeko gaietak, bigarren kafea esaldia daukatenak. Ai, ama. Eta bigarren kafeko katilu pitxerrak eta platerak. Bigarren kafeko... Katilua ikusi dut, bai? Ikusi duzu? Bai. Baina nola, guk ezagun kafe hartzen... Kaferik bate txikitxo bat ingo dugu. Tetxo bat, eta jazta. Hori da, bai. Eta ez dakigun hor kutzi duen oraindik? Bai, dakigu bi Twitchlari direla, baina ez dakigu... Baina ez dira usartu, honea etortzera aurrez aurre, eta... Konfirmatu dute korrikata zenetako bat behaiek zian, behaietako bat zen, edo lagun bat engantzatu zuten? Behaiek son digute postaria zela. Bai, postaria. Ez dakigu postaria... Bai, eta nizazki baloi jogalaria, baina... Ba, hori,
zuek ere, opariren bat baduzu guretzako, gaietan nahi izan da pixkat xantaia, Postalarekin nahikoa deu. Postal bat argazkitxo polit batekin, eta atzetik zuen hitzekin, zuen hitzederrekin, losintxaren bat nahi baduzue, baina bidali postalak, badakizu helbidea? Ezakizu helbidea. Rondilla 15. Osando. Gonbidatu esaten diet. Rondilla kalea 15, 20.400 Tolosa. Tolosa. Oiana. Bai. Etxeko lanak inditezu? Jakina, gaina bestia aurrekoa propos jarri diaz, osteguna ostrela larun bata dana esaten aizan, nik agenda esango izu. Bai, horregatik. Eta bestia ere apropostuko kreatu duzula. Bai. Bueno, basiko gea, gaur osteguna, askarrin bergo ditugu gauzak, baina bueno, gaur Santurtziko Serantes Kulturaretoan, 7etan, tartean teatroanen, ez tokero ikuskizuna egongo da, eta igandean Hondarribin izango dira. Joan den astean deferiaren inguruan aritu ginen Donostian ospatzen zana, eta gaur izango da azken emanaldia, gaueko 8 gutxitan, Al Desnudo, dantza ikuskizun bat, Irantxe Ansa eta Igor Bakovic, dantzari gisa dituena. Horrez gain, gaurko beste proposamen bat, arratsaldeko 7etan hau ere, Donostiako Kontadoresen izango dira erradikalak ginen. Korrik egiten badugu lirizia, Bai, nik uste bizkor junezkeo baietz, etxiko gineake. Edo Aramaiora ere joan gaitezke, bertan Ama Alulur, bueno, hori ikusia dugu, beraz, akaso bestea ikustera joan gaitezke. Bi arrostirala gure gonbidatua lanean aituko da, Losers, eskainiko dute Zornotzaretoan arratsaleko 7etan, eta uste? Bihar eta atzo eta eren egun, da etzi landalan dabil. Landalan. Berarekin hitz egingo dugu, ez dakit nondik ateratzen duen denbora, baino egin digu guri ere tartetxo bat, beraz, eskerrik asko. Bai, eskertu behar da. Eta horrez gain, larumatean ere getxo nahituko dira. Atzerrian Lurra Garratz ikuskizuna izango dugu Zarauzko modelon, bihar ostiralean arratsaldeko 7etan, eta dantza asko dago asteburu honetarako. Eibarren Lamov konpainiak Tempus Fugit eskainiko du bihar arratsaldeko 7etan, eta emozio asko biltzen dituen lana izango da, mina, serrea, harridura, barrea, maitasuna, izu aldaketa, ilusioa, bueno, denetarik bizial izango dugu hor. Eta horrez gain estreinaldia, Amua, gaur, aurreko astean eta aurreko asteetan aitugu hauen inguruan, gaur ziburu neon behartzuten, baina berriz ere ibilki jaialdia bertan bera gelditu da. Beraz, igandean izango dira Lesakan, eta hor bai, estreinaldia egiteko aukera izango dute. Larumaterako proposamen batzuk, Ameriketako Bidaia, Tantiaka teatroanena, Antzokizarrean, Donostian arratsaldeko 7etan egongo da, asteartean deferian aritu ziren gazteleraz, eta orain Donostian euskaraz ikusteko aukera egongo da. Beste dantza ikuskizun bat, Eklat, Adriana Bilbaorena arratsaldeko 7etan, Basauriko sozial antzokian. Hau flamenko ikuskizuna da, eta moda, musika, kantua eta dantza uztartuko ditu. Horrez gain, larumatean Gu Primer, Bergaran izango da atxaldeko 7etan, Gorria, Bertso eta Flamenkoa Zuiako kiroldegian hau ere 7etan, Epikus, beste dantza eta flamenko ikuskizun bat Barakaldon, eta Bilboko La Fundizionen Koldo Arostegik zuzendutako lan baten estreinaldia izango da El ritmo que nos precede. Eta bertan 3 dantzari arituko dira, Natalia García Muro, Eneko Gil eta Koldo Bera. Eta iganderako proposamenak lehen aurretik aipatu dugun Estok Ero Hondarribin egongo da, eta Amuaren estreinaldia, bai, Lesakan, hau ez dugu uste bertan bera geratuko denik, beraz, estreinaldia egiteko ea aukera duten. Simun Fuxek zuzendu du lan hau, eta aktore lanetan Maite Larburu, Manes Fux eta Simun egongo dira. Eta sinopsiak honelaxe dio. Anak bere gaztaroko 2 maitaleoi gonbidatu ditu Iratiko etxola batera. Azken asteburu bat, izan zirenaren eta amestu zutenaren izenean. Asko maitatu dute elkar, eta zaila izan daiteke agian intimotasun hori partekatzea. Ikusi egingo dugu hiruen artean
ze harreman sortzen den iratiko etxola horretan. Eta beste proposamen bat guk ostegunetik igandera egiten dugu, baina asteazkenean uste dut oker espanago Losers Iruñean egongo dela Nafarroako antzerki eskolan, eta horren abisua hemendik bidaliko dugu bertakoentzat hurbildu daitezen. Eta dagoeneko gurean dugu gure hurrengo gonbidatua. Aitziber Garmendia. Zaldibi, aktorea. Txikitatik izan du antzerkerako zaletasuna. Oholtza bat ikusi eta bertan egon nahi zuen, edota kamera bat aurrean jarritakoan keinuka hasten zen. Bere txikitako idoloa ere artista bat zen, Txiribiton. 13 urterekin artean adinagatik ezin batzuen ere Beasaingo antzerki taldean hasi zen, 13 urte zituela ezkutatuz, eta bertan antzeztu zuen bere lehen obra, Dario Foren hitz egin dezagun sexuaz. Obra honekin gainera, antzerkiaz gain, sexuaz ere asko ikasi zuela aitortzen du. Zuzenbide ikasketak burutu arren, aktore lana izan da beti ogibide eta pasio, eta antzerki ikasketak egin zituen Donostiako arte eszenikoen tailerrean, Juan Kodinaren eskolan eta baita Madrilgo Azarten ere. Bere lan ibilbidean, telebista, zinema eta antzerkia uztartu ditu, azkenaldiko euskal lan arrakastatsuenen artean ere aurki dezakegularik. Telebistan, Martin Telesaiak egin zuen ezagun 19 urterekin, eta ez hori bakarrik. Bertan, familia bat ere izan zuen. Harrezkero beste hainbat telebista saiotan ere ikusi ahal izan dugu. Sorginen laratza, Que vida más triste, Mi querido Klikowski, Allí abajo, gure kaxan hainbat pertsonaia eginez, eta pandemia garaian ezur mamitu eta sortu zen Barre Librean. Bihar bertan ETV baten ikusgai izango den Erlauntza filmeko protagonista da, eta zineman ere hainbat proiektutan aritu da. Sukalde kontuak, Anfitrioi berezia, Alaba zintzoa, 8 apellidos baskos, eta 11 laburmetraitan ere parte hartu du. Adibidez, Imanol Gurrutxagaren Nigandik. Azken aldian oso ohikoa da gure agendan, eta hiri eta herri askotan Aitziber antzezlanen bat ikusteko aukera izatea. Izan ere, pandemia etorri zenean 6 antzezlanetan batera zebilen. Losers, Erlauntza, Moko zorrotza, Rita, Txanogorritxotik 8 emera 6 mutilmedio eta Feminaiz. Baina aurretik ere antzezlan askotan aritu da. Emakumeak izarapean, Arrainen bazka, edota Kafka eta Panpina bidaiaria besteak beste. Honez guztiaz gain, Aitziberrek idazteko tartea ere badu, eta horri ere ekin dio. Horrela 35 huts lanean ere idazle ibili da. Feminaiz berak idatzitako bakarrizketa da, eta azken urteetako Donostia sariko gala ere berak idatzi izan du. Guretzat ere tartea bere alakoan egin du, eta hementxe dugu elkarrizketa goxo bat egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Aitziber Garmendia. Eskerrik asko denoi. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ze pozik, ze politxe esan dizun dena. Gauza asko enitzen goaz. Errepasoa ondo etorri zein deri ere. Eta gauza asko ez ditut esan, Osa que... Ni hasiko naiz lehenengo galderarekin. Bota. Tarte honek kafe hutsa izena du, gure saioak bigarren kafea izena du, naiz eta norbaitek esan digun ez dela oso originala. Bueno, nahiko originala zaiz, bigarren kafea, lehenengo kafea baina originala, bigarrena. Lehenengo kafea esnatzeko eta bigarrena gozatzeko. Oida. Eta horregatik guk gure arte estenikoetako lagunei egiten diegun lehenengo galdera honakoa da. Aitziber Garmendia, kafea gustatzen zaizu, bai edo ez? Bai. Vale, listo. Eta guain, oianak galdera garrantzitsuak egingo ditu. Hori ere garrantzitsua da, Oiuri. Garrantzitsua, bakit ez nahola bakarrikan gaur. Egia da. Ze zuei ez zaizu gustatzen, zue bioi. Baina ez zaizu gustatzen zaporea. Nei, oida. Bai, niri ere ez gustatzen. Ez zaizu gustatzen. Nik Etiopian probatu nun kafia, hor bai gustatu zitzaidan. Ipai jakin. Igual... Bai. Bueno, Aitziber, esan dugu, pandemia etorri zenean zu lan askotan zenbiltzan. Bai. Lana asko ez ditugu, danak ezin ditugu hemen aipatu, baina azken aldian hemen agendan ere aipatu dugu, eta uste dut oker espanago duela bi ostira Leidorren izan zinela, Txanogorritxotik 8 emera ikuskizun horrekin.
Guatzezea zen pasazan, ez da? Bai, zehoz, ezin izan zinen jun, azkenian, ez da? Oh. Ezin izan jun, ez? Ez nola izan zan? Eneukan planik. Ah. Baina honekon sarreraik ez da. Ai, ba. Ilabete bat lehenago komentatzen hemen, bai, badator. Jun berdet, sarrerak nun, hemen, bale. Ba, geho saioa bukatutako neusiko jut. Hola, eunero. Eta derrepente lagun batek, bueno, nola gehatuko geha juteko? Ez daukat. Sarrerak. Bueno, guaindik egun batzuk gatzeia. Sartu nintzen. Agortuta. Gaina guain, euneko 50 dago aforoa, eta pentsa lehido raundia dela, baina bai. Bueno, berriz etorriko naiz. Begira. Konta egozu pixka bat zer den bertan ikusi dezakeguna. Gainera uste dut, sinopsian esaten duela, maitasunaren patetismoari, barrearen bidez, aurre egiteko gida liburua izan daitekela. Bai, nik lehenengo aldiz testua irakurri nunen, Marta González de Vegana da, okerrez banao esate, ze autore guztiak saiatzen naiz buruan eukitzen, baina batzutan nastu ditu obra eta autorea behar. Irakurri nunen, bai, irutu zaiten asko hurbiltzen zala gure realitatera, ez? Ze patetiko bihurtzen gean, maite mintzen geanean, eta patetismo hori modu politian eramaten badezu esan edet, maite mina politia danean, bueno, nahiko ondo dijoa, baina maite minaren mina erakutsi behar dezunen, eta patetiko bihurtzen zeanean hor ematen deupena hundie. Ze dramatiko jartzen gean gauza guztiekin, eta gero ez dira importanteak, adibidez hitz dute obra hortan, bueno, nik ez, autoreak hitz egiten du, adarren inguruan, ez, da esatezu. Bueno, bai, baina ez, bizitza honetan ez da, ezer hain grabea. Eta horren inguruan asko hitz egiten du. Egia da gero moldaketa batzuk egin ditugula, bueno, itzultzeako garaian ez dalako bakarrik hizkuntza itzultzea, baizik eta erreferenteak ere hemengoak bilatu behar dira, eta hori dana. Hor moldaketa lan bate onda, eta gero egia da, nik baneukela gogoa, testua pixka bat zabaltzeko oso ikaragarri heterosexuala da, orduan, bai, kasu hontan neska batek hitz egiten du 6 mutilen inguruan, baina hala ere nahi nun zerbait, zabalagoa izatea, eta pixka bat denak ere identifikatuta sentitu daitezen. Baina hala ere bai da, emakume eta gizonen arteko egitura bat antzezlana bera. Bakarrizketa bada, eta zuk ere feminaiz bakarrizketa idatzi duzu, eta bertan esaten duzu emakumea naiz, eta umorea egiten dut. Askotan, umorea lotzen dugu pertsonaiekin gizonezkoetara, ez? Agian antzezlan batean, mutilak egiten ditu umorezko momentuak edo, eta emakumeak ezain beste. Uste duzu oraindik hori horrela ematen dela, aldatzen ari da? Aldatzen ari da, baina oso gutxinaka. Oraindik ematen da, eta oraindik ematen da ere, nahi askotan esan diate, Jose itxusi jartzen zaituzten personaje hortan. Gizonezko bati oso gutxitan esango diote hori. Eta guk badirudi beti eder, eta beti txukun, beti prestu egon behar deula. Eta azteko, ez naute jartzen nik aukeratutako pertsonaiak dira, nik sortutakoak dira nire imaginarioan, eta gero lantalde zabal batek hori zurraragizko bihurtzen du. Badirudi ez daukagula azteko erabakimenik, ez? Jartzen dizkigutela pertsonaiak eta jazta, eta obeditzera kondenatuta gaudela. Eta horrez gain, itxusitasuna emakumezkoetan adidez, ez da oraindik normaltzat jotzen. Nere adineko jendeak esan dite, eske itxusiko jartzaituzte, eta komediak ere ematen du hortarako, lizentzia batez, itxusi ateatzea nolabait ondo ikusita dago komedia egiten nahi balimazea. Baina oraindik emakumeek horre lan handia doke egiteko. Aipatu duzu pertsonai batzuk zuk sortu dituzula, eta nahiko nuke horren inguruan pixka bat hitz egitea, ze uste dut, agian kariñoa diozu Gorane pertsonaiari, edo pixka bat nola sortu zen Gorane, zer referente izaten dituzun pertsonaia horiek sortzen dituzunean, eta gero ere konta iguzu pixka bat, uste dut, edo irakurri dut nunbait esan duzula, zure etxian, pertsonaiak sortzeko txikitan ingurune bat edo bat zenuela, Aiona baserritarra uste dut edo, eta aizpa bakalau musika entzuten aitzen zala, orduan horrek ere nola bait pertsonaia ezberdinak sortzeko aukera edo eman dizula. Bai, azteko Gorane sortu zen, zuekor izenazun telebista saio baten, eta ilusio egit gaina honen inguruan hitzitea, ze justu onan etorrela aprobetxatuz Iker Galartzakin bazkaldu den, eta muxuak bialdu dizkitzuen.
Eta sortu zidan Goran eta Andoitz. Eta ez dakigu oso ondo nola sortu zidan, baina lehenengo grabaketa egunean ja izakera propio bat sortu zuten. Eta Goran ezan Andoitzi atximurra iken ziona, eta Andoitzan Elizako kontuak zekartza mutikoa. Hortan, pertsonai hori sortzeko bai fijatu nintzen umeetan, ze ez da bakarrik ahotsa jatzea, da baita ere nola begiratzen duten, ze gorpuzkera duten, nola moitzen dian, eta oso lan aberasgarria izan zen, ze pila bat denbora egon nintzen umei begira, esaten norbait gaizki pentsatzen bale madu, eske gaizki pentsatuko du, bai denbora itxen ume begira, eta oso modu guretzako ez dakit nola esan, ez praktikoan moitzen dira, movimentu asko alferrik egiten dituzte, ez guretzako, baina beraientzako ez, ze jolasa da, beraientzako bizitza jolasa da, eta hori asko gustatu zitzaidan. Eta gero bai, txikitatik eukidete mikrokosmos bat nire etxean, nire aizpa aiora, ni baino 5 urte gaztegoa da, de hecho, la jaio pertsonaia nere izpada. Jendeak ez badaki ere jakin dezan. Ote zan bere gelan bakalago entzuten atope, eta aldi berean, sukaldean, nere itxona Antonio, hartzaina, gazta egiten. Bai, orduan, baza nola txoke kultural hortatik nik uste inspirazio asko jaio zala, eta itxona behare oso teatreroa zen gaina, eta bai, nik uste hor mamitu zala pixka bat dana. Eta haitz behartzu ohituta zaude, euskeraz, ikasteleraz lan egitera, euskera zer oso sentitzen zara? Askoz. Gaztelera zaina izenean, normalean manaldi berdina euskeraz eta gazteleraz estrenatzen dugu, eta gaztelena zaina izenean esaldia atzeko zaurrera hasten bali madet, ipurdia astutu itez. Eta nola ikusten duzu hor justu aipatu dizun bi bertsoietan iten zuzenean euskerazko bertsoari ematen zaio denbora talana? Nik usten dut hor badaola kontraesan handi bat, eta esaten dugu bai hemen euskeraz eskaini behar da, baina orokorrean erderazko lanari beti karga handigoa ematen zaio edo garrantzia handigoa. Euskeraz azkenean euskerazko montajeari denbora gutxiago eskaintzen zaio normalean, osea ez dut orokortu nahi, baina normalean hala izaten da. Nire kasuan euskeraz erraztasuna handiagoa dudanez, egia da eskertzen detela erderaz prestatzeko denbora gehiago izatea euskeraz baino, baina euskeraz errestasunik ez duna erentzako ez da justua. Orduan, bai, hor iruditzen zait badaola gutxiesten dala euskera, eta erderaz gaizki edo azentuarekin hitz egiten dugun aktoreok bagoaz nolabait beti San Benito horrekin ez, eta aldiz euskeraz erdipurdia hitzen dan aktore bat, estena gainean barkatzen da. Ez dut esaten barkatu beharreztanik, baina eman diezaiogun bakoitzari bere garrantzia, eta hemengoa, lehenbizi euskera. Gero-gerokoak, eta zenbait eta hizkuntza gehiago jakin, hobeto, baina lehenbizi gurea, baina eta hori ez da mantentzen. Guk, etxeko lanak jartzen dizkiogu gure gonbidatuei. Eta zuri ere, jarriko dizuegu etxeko lana. Baina gure aurreko asteko gonbidatuak, bidali digu galdera bat zuretzat. Ze etxeko lana hori da. Zuk bidali behar duzu urrengo asterako gonbidatuarentzat galdera bat. Aste guztia aukiko duzu eta oianak azalduko dizu zein izango den, eta... Hemen esan behar dut edo bidali. WhatsApp-ez bidaltzen duzu. Ondo, oantxe bertan neurona batzuk infartatzen. Zer esan behar dut. Eta, zure neuronak infartatu dira, eta uste gure kamera ere infartatu dela, eta ez zaitugula ikusten. Vale. Lasai. Inigo hemen daunen olako gauza pasatzea baita, Eta okerrago bai. Bai. Asintxio daunen okerrago. Asintxio, muixo handi bat. Orduan, hemen daukau galdera zuretzat. Aupa, Itziber, zer moduz. Hemen doan ere galdera. Jakin nahi nuke, ea zure eritziz, gaur egun artista batentzat, zein garrantzia duten sare sozialek. Ea zertan izan daitezken onuragarri eta zertan izan daitezken kaltegarri. Eta bietatik baldin badaukate, ea nola aurkitu daiteken oreka bat. Beste gabe, ea laster elkar ikusten dugun eta musu handi bat. Ai, muixuz, bai. Azkeneko aliz uste hemen izan ginela Telleriatarren sozidadean, bazkari batean, eta bazkari horrek osari batean mukatu zuen, beste gare bat zuztian, ez zian konfinamentu garaiak.
Ze galdera ona. Bai. Gaina honen inguruan asko hausnartu izan dut, ze nahi baino engantxa handiagoa daukat nik neronek sare sozialetara. Iruditzen zait onuragarri badiala kasu askotan erabiltzen bali madakizu eta promoziorako tresna bezala erabiltzen badituzu. Nahi gertatzen zaidan askotan da oreka hori galtzen detela eta esklabu sentitzen naizela askotan. Nik jartzen bali madet, biharrean gogea arratsaldeko 7 Tolosan Leidor aretoan Txanogorritxo antzezlanarekin. Gero sentitzen den nolabaiteko obligazioa idazten edo galdera batekin idazten didan guztioiei erantzuteko. Iruditzen zaitelako nolabait badalako modu bat zu jarraitzen zaituzten horiek zaintzeko eta bueno, informazio iturri ere izan zaitezen, baina askotan eskatzen dizu, egunean ordu bete edo 2 ordu erantzuten egotea. Eta erantzuten ez badet gainera, badaukat run bat, honek galdetu eta berre noiz goatzen, imaginatu, musikara eta ez diot erantzun. Eta nik uste hori indian ere lana da, nik ikasi bart hori gestionatzen eta badakit mundu guztiarekin ez dintela ondo gelditu egunero eta momentu guztietan, hori badakit. Gero kontua da, ze neurritan zuke sare sozial horietan zure bizitza pertsonala erakusten dezun ala ez. Nei gauza oso kurioso bat gertatzen zait eta oso kontraesan handia da gaina. Adibidez, ez dut jarriko nire bikotearen argazkirik sare sozialetan, baina aldiz bai nire ilobarena. Ez? Eta horren inguruan ere nik hausnarketa egin dut, noski nire ilobaren argazkia jarri aurretik nire izpari baimena eskatzen diot, noski. Baina hala ere, nik erabakitzen dut hori jartzea, eta neurri batean nire iloba ere, bueno, eskaparate hortan jartzen nahi naiz. Saiatzen naiz hori kontrolatzen, baina onartzen dut nire barruan handi kontraesan handia ditutela, eta ez naizela nahi nuke bezain, bueno, garbia hortan. Zuaitz gatuko zen, kontentu erantzun horrekin. Bai. Zuaitz ondo erantzun eta probatu dut. Noiz baitere hau esan duzu, umorea bizitza filosofia badela eta edozein egoeratan laguntzen duen ikuspegi badela, ez? Zuk ere zure bizitzako etapa batean, komedia izan duzu sendagarri. Jakin nahiko nuke, eta hemen Zuaitzekin ere aritu ginen pixka bat horretzaz, antzerkia, komedia, terapia izan daitezke, lagun gaitzakete aurrera egiten egoera zailetan? Dudari gabe. Bai, sendagarri dira, ze barre egiteak edo gauzak humoretik, komediatik ikusteak beste perspektiba bat ematen dizu arazoekiko. Eta gehien bat erakusten dizu baita ere emozioak kudeatzen, ez? Da askotan da gauza bat etzaiguna, ateratzen ez dakiguna, eta niri ere ez zait beti ateratzen. Baina egia da humoretik begiratzen ditudanean beste modu batean gestionatzeko edo kudeatzeko gai naizela. Eta 10-etatik 6 lortzen balin badet, ondo. Oain beste lauak lortuko ditut, pixkanaka. Hoi da, prozesua da. Bai, hoi da. Bueno, hau galdetu inbartzaizu. Lan askotan zaude, leku guztitan dago, ez? Leku guztitan, bai. Eta zukeren noizbait esango zenuen, seguraski, beti berdina daude leku guztitan. Bai, eta nik badakin negatik esango dutela. Eta ezezko asko, gaine horregatik ematen ditut, urrengo urterako eskaini dizkiaten 2 estreno, antzerki estreno, ezezko eman berri dugu, bai nik eta bai Jon Plaza, esaten gen dugu, jendea nazkatu ingo da hasteko, gu biok berriz ere beste antzezla matean ikusteaz, nazkatuko da edo aspertuko da, orduan, nik uste importantea dela, ez bakarrik besteek esango dutenarekiko, azken finean, badakigu lanbide zikliko bat dela, nei oain ziklo oso emankor bat tokatu zait, eta gozatzen ari naiz, nekeak neke gozatzen ari naiz. Baina badakit ziklo hau amaituko dela, eta beste ziklo lasaiago, pobreago bat ere turriko dela. Eta, bueno, onartuko dut, lanbidea hontan hasi nintzenean hori ikasi nulako, eta datorren bezala, joango dalako beste ziklo berri hori ere. Baina bai, egia da gero norberak ere pentsatu behar dula, irudia erre ez dadin edo, baiezkoak eta ezezkoak ematen asmatu behar dula, eta ez dugu beti asmatzen, hori egia da. Aipatu duzu Jon, eta Jonek hau esan duzutaz, noizbait, nire lagunik onenetarikoa da, bidai laguna, lankidea, irakaslea, ze politia da. Bai. Argi ikusten da, eta nik uste dut hori transmititzen duzuela, bai antzerkian, bai telebistan ere elkarrekin ikusten zaituztegunean, edo elkarrizketa batean, ez?
ze harreman duzue? Hori, bidai laguna. Zoragarria da, eske zoragarria da, ze, sorkuntza lanean zabiltzatenoke jakingo dezute, sormena dela gauza bat, iturri bat beti irikita ez da ona, eta isten danean gainea, gehien bat fetxa batzuekin lan egiten degunean, astetik astera hau sortu behar dugu. Zure lankidea, zure bidelaguna, zure eskutik doana, oso eskuzabala eta emankorra danean, lan pila bat erresten zaizu automatikoki. Hori gerta zait Jonekin, bai antzerkian, bai telebistan, kimika handia daukagu eta umore oso antzekoa, sortzeko prozesu oso antzekoak ditugu, tempo aldetik, ideia eta planteamentu aldetik, orduan alde hortatik lana asko erresten dit. Eta gainera oso lagun onagea, gainera kriston parre botatzen ditugu, gainera dana dakigu bata besteaz, beti esaten dugu, aserretzen bagia, elkar akabatu beharko gea, ze putada hundia indikeu bata besteari, dakigu guztia jakinda. Sortze prozesua aipatu duzu, nola sortzen duzuzuk? Eta batez ere agian idazterakoan ere nola sortzen zaizkizu ideiak, bakarrizketa hoiek, edo gala bat, edo Donostia antzerkisaria, prestatzen duzunean edo? Ni buruak beti puteatzen hau, eta ni egun osoa egoten naiz, nire ordenagailoan egun osoa, demora daukadanean, ordenagailo aurrean, inspirazioa naiz etorriko zain, eta esaten dut, gaur ez zait etorri. Ohera juten naiz. Mesanotxean dauket kuaderno bat arkatz batekin, ze goizeko ordubietan esnatuko naiz, edo 3etan, edo 4etan, eta orduan esango dut, taza bat, eta jazta, eta orduan taza hort, esan dut, esnatzen naiz lehenengo impulso horrekin, eta impulso hori normalean libreta hortan apuntatzen dut gauean, eta hurrengo egunean desarrollatzen dut. Ez dakitzatik nire buruak hori erabakitzen. Esan dut, nik aukeratu halko banu, erabakiko nuke arratsaleko 5etan etor da bila inspirazioa. Baina ez da nahi dezunean etortzen. Orduan, nire prozesu hori izaten da, lehenengo gaueko susto horrekin esnatzen naiz, hitz hori edo ideia hori apuntatzen dut, eta hurrengo egunean desarroioa egiten dut. Gai, barkatu goiuri bota. Ez dakit kuaderno hortan apuntatuta eukiko duzun galdera honen erantzuna, ze oikona da gonbidatuarentzat kanpoko galdera bakarra egotea, baina gaur egun berezia da oso, eta badaukagu beste galdera bat, guri nahiko arraroa iruditu zaigu, eta ezagitzuk erantzuten jakingo duzun. Espero du. Bai. Garmendia? Ik daukanik, nutxa gutxi. Ai, ama, nola posible bigarren kafe etorrita aukeratu zula ba? Nien naune, un bakarrenetakoa. Ai, ama, baino nahi nun bai, aireportu balimare biali galderatxo bat. Ez dakit galdera o afirmazioa dan, ez dakit oaindik nola planteatu, baino, kontaiozu Goiuri Iñaki eta Oianari, generoaren iraungitze dataren inguruan zer dakizun. Ze ustez badala gai bat, ikerketa esparru sakon batera amantzaituna eta gozatu dezuna, eta gozatzen jarraitzen dezuna, beraz, generoaren kaduzioaren ingurun zer dakizun, eta ikusteko ez dizu ala txarriko pa, ez dizue Goiuri Oiana eta Iñaki kontatuko, baina hor zure ezker eta diagonalen ikusten dezun frigorifiko arroxa hortan zarpezak daude. Eta bigarren kafea gonbidatzen zaitu. Hala, muxo handi bat, izan ondo. Adio. Momentu hontan dago, hegazkin baten Suizara bidean, baina ez daztu, hegazkina sartu baino lehen, galdera bat bialibertio eta itzi berri. Ona, xintxio, lehengon esan nion, zuen edanoa eta justu zuetzau eta lotxik ez dauken, behin jain ditxo nion gota, zuen arpegia ikusiet, behin baino giotan falta izan dela. Oida. Generoan kasu hau da, eski kriston parakin ginuzten, ze behin editu ginen afaltzeko Donostin, eta Donostin zan, nire auzoan zan, eta nik gombidatuko zaitut. Ez, nik gombidatuko zaitut. Bale, urru nahi godeu, tolosan da, beran, etxea gombidako zaitu gina. Baina, hola, genero honakin, osea, gehiago zaizu, de gizon xarra? Esan ez bezala, etxen, baino ez xurren aizelako, genero honakin da. Esan nion, osea, hau plaza gizona. Bai, plaza gizona, baino gaina plaza gizona xarra bezala. Eta arrezkioz, ez dugu berrizea afarirekin, o bazkarirekin, orduan, Inigo Asensio, bazkari bat, zordia zu, genero honakin, ni etorri naiz Tolosa, baino zu etzare. Jarri data.
by the pool. She like my sexy cool mama with blades on the Bravada, rockin' Doja Cubana, hydro in the Guana. Shifted higher than the ceiling, and ooh, is the ultimate feeling. Aipatu duzu ez, sormena edo nola tortze zaizkizun batzuetan ideiak, eta bakarrizketen bidez, antzeslanen bidez, oso gai sakonak ere landu daitezke, eta nik uste dut azkenaldian zuk Barre Libran egindako bakarrizketa batek izan duela bere oihartzuna, transexualitatearen ingurukoa. Garrantzitsuak dira olako gaiak ere umoretik esan duzun bezala, baina batez ere bistaratzia, ezta? Nola izan zen? Naiz elkartarekin uste dut pixkat elkarlanean egindako bakarrizketa izan zela? Nola egin zenuten hori? Bira, hau iritsi zizaigun gainea nahiko kasualitatez zegia da, bideoklip bat plazaratu behar zutela, eta eskatu ziguten arpegi ezagun batzuei bideoklip horren koreografia edo egiteko eta saretan zabaltzeko, pixkat harrera hori izan zezan, behintzet oihartzun hori sortzeko. Eta hasi nintzen nahi zen orrialdean sartu eta informazio bila, bazelako gai bat netzako oso ez ezaguna dena eta interes berezia pizten zidana umeen kasuan, ez? Eta lehenengo irakurtalditik harrapatuta gelditu nintzen, kontatu nahi nun, hitz egin nahi nun horren inguruan, testigantza asko irakurri nituen ikaragarri mingarriak, batez ere mingarriak gizarteak duen posizio atzerako hortatik eta askotan gaina oso oldarkorra. Eta erabaki nun horren inguruan hitz egitea, bildurra hundiakin ze oso gutxinekien gaia. Orduan askotan ez dakizun zerbaiten inguruan hitz egiteak baditu bere arriskuak. Naizenekin harremanetan jarri nintzen, eta Bea Seberrekin jarri ninduten harremanetan segituan, ez dakizu ez emakume nola adirazten dituen gauzak, nola esplikatzen dituen gauzak, nola suabe zure ez jakintasunetik gaizki planteatutako galdera bat berbideratzen zuen, ikaragarrik hasi nun, oso gustora egon nintzen, eta erabaki nun, ausartuko nahi zonan inguruan idaztera eta bakarrizketa egitera. Idatzi orduko mesedez esan nion bistazoa botatzeko ez nun hankari sartu nahi. Batez ere ez jakintasunetik, ze askotan erabiltzen ditugu baita ere terminologia batzuk, adibidez okerreko gorputzean jaiotzearen terminologia edo ideia hori ez, okerra da, ez da okerreko gorputzean jaio, bea badaki eta bea badaki zein dan, hor gizartea dago eta gizartearen okerreko begirada dago. Pixka bat gure perspektiba zabalduko bagenu eta gehien bat beti irakatsi izan diguten zurruntasun hortatik aldenduko bagina, ze badirudi ezaugarri batzuk diela bakarrik neskenak eta beste batzuk bakarrik mutilenak. Igual guk ere pixka bat hori relajatuko bagenu litzake hainbesteko presiorik egongo transexualitatearen inguruan ere. Orduan erabakin horren inguruan egitea eta poz hartu nun alako jartzuna izan zula ikustean. Hala ere jarraitzen dute eskolako erasoek, bullyingek, esan nahi dut, oihartzuna izatea ez da sareetan trending topic izatea hori azkenean txorrada bada, oihartzuna izatea izan dadila benetan gauzak aldatzen hasi direla ikustea. Hori ez dagoen bitartean, jarraituko dugu lanean, baina askotan badirudi, bitu zenbat adiz ikusi den monologo hau, baina lortu da zerbait? Ez, orduan alperrik da. Jogo, Juri, ni hemen usteet esango diazula bukatzen nahi dala, ez da, saioa? Bai, hoxe esan behar nizun. Esan behar nuntze gustora gauden. Behin etorriko naiz Tolosa eta... Bai, baino... Bota. Saioa bukatzen da, mikrofonoak isten ditugu, baina guk hemen jarraituko dugu. Zerbezak daudela esan du Asintxiok. Asintxiok esan du zerbezak daudela, beraz. Uzet bere baimena badukagula hemen. Jefeak esana... Zerbait hartzeko. Kumpletu behar da. Bai. Baina arrazoi duzu, arratsaldeko segituan ditugu gurekin, pixka bat iluntzen hasi du, eta agurtu behar dugu gure gonbidatua. Beste bain etorreko naiz Asintxo hemen daula hola izan pikauko. Hori da. Eta esango digu genero onak indako afario itxeko. Aizu, mira, ja plana indeu. Ya está. Ni gurten eba etorriko naiz, genero ona daula. Lehenengo egunen ondena, bigarren etorriko. Hombre, jakina. Bai. Jo, mila eskera, itzi berri esan plazer bat, galdera asko izango genituzke, baina, beste egun baterak utziko jugu, ez? Danak gaur egin be, urrungo baten etorriko naiz. Hoi da, eskerrik asko, eta gure entzulei ere agur esan behar diegu, Oiana, urrengo astera arte. Hori da, urrengo astera arte. Bai, eta Inakizu? Urrengo asteazkenera arte. Urrengo asteazkenera arte. Eta zuek entzuleok egonadi gure sareetara,
Zeren eta astelenean osasun mentalaren inguruan ariko gara eta aste artean Dona Peianiz Nieto dator terapeuta emozionala eta kontsultorio egingo dugu berarekin. Beraz, zuen galderak bota ditzazkezue gure sareetatik eta Donak alden moduan erantzungo ditu. Eta abesti honekin hasi dugu saioa. Olatz Salvadorren ahotseari martxoak 18 aipatzen dulako eta honekin bukatuko dugu. Asteburu ona izan. Berdin. Zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek egin zaitu hau txaul, eguzkiari uluka, eta emaiozu bigarren aukera bat egunari.